itzali zenuen Noztik zegoen beharra Sinkronizatu eta eguneratu genuen Baina azkenean berdina da Dena aldatzen dela Biopa genekien Bizaltzen hori izan adostu zena Zeinena zen aukera Gutxienekoa zen Oraintxe daukaguta azkena Nazkatuta zaudela oiukatzen dirazo Baina begiak ez diote hori Egia ote da dena amaitu dela Mundua hankaz gora jartzen baduzu ere Itzuliko zarela zilegin Baina bestela eraman ezaztu zuren gen Mundua isitzean Hitz egiten hasi ginen Esateko asko genuen eta Hitzen ziurtasunez Apustu egin zenuen Gehiegi zegoen jokoan Guztia maitutzat Beiko zeman nahi nuen Ez alduzu izan nahikoa Goizeko 7:43 minutu eta gaur esango nuke argi daukadala, Donostiako estudioetan ditut zain Iraia Kambra eta Aritz Santamaria egunon. Egunon. Bai ez? Bai. Bengoa gaitik, beragatik eta laizter helduko da malen frantsesena ere, bidean dator. Bueno, asteazkena atzo komentatu genuen, ez dakigula. Astearteak astelenak baino txarregoa diren, asteazkena? Badira. Astearteak behintzat bai. Eta asteazkena ez dakit nik gaur oso goiz esnatu naiz eta etorren naiz minuetik Donostiako etxean eta esan diote Iraiari. Erdilonen torrela beraz ere nik uste niri behintzat gaur egun gogorra. Bai. Bueno, nire aititek esaten zuen, miércoles ya se jodió la semana. Astearen erdia da, beraz, biharria osteguna, ostirala. Niretzat gaur ostirala da. Bai, asteburua duzu. Bai, hori alde txarra, baina gaurko ostirala izatean niretzat ondo, baina asteburukoa ja beste kontu bat izango da. Inoiz ez dugu komentatu, asteburuetan lan egiterena nola daramazue? Alde batetik ondo, bakarrik egotea ondo dagoelako, baina bakardade horrek gero jaten zaitu, Gero nila bakarrik izketan hasten naiz eta gaizki. Nik gaizki. Osea, asteburutan pote hori ez hartzea lagunekin goizien behar zarelako etxera, niri gaizki, bai. Aritzek beste termino batzuetan pentsatzen du. Bai, zeren zaude larun bat arratsaldean pote batzuk hartzen eta etxera joan behar izateak niri, sutzena, bai. Bai. Bueno, hor badira ere, etxera joaten ez diren. Zure kasua, Lazaroa. Bueno, esango nuke Malen ere bertan dagoela, egunon Malen. Egunon. Malenek ez dakit asteazkena nola hasi duen, dakida makarra da... Oihartzunek ateratzea kostatu zaidala. Kostatu zaizula. Hor tarteka egoten da baten bat, ez dakit norden. Baina egoten da baten bat, oihartzun nahiko handia da, eta oihartzunekan ateratzea kostatzen da. Orduan, dago bide bat, dela errei bakarrekoa. Bueno, hortikan ibiltzen da baten bat, 30 ibili behar duzunean, 60 eta ibiltzen zara hor. Primera sartu, segunda, horrela. Orduan, bai, oihartzun handia da. Bai, oihartzun da, ez dakit Gipuzkoako handienetako bat, baina horrelako zerbait. Ostras, daukat guzti desitxuratua nire bai, baina nola da? Bai, oihartzunekiko irudia. Hori da, bai. Gogoratzen dut, ez da naiz izan zen, gazteak larrea esango nuke izan zela oihartzunen, eta gogoratzen dut oso erretxikia izango balitzu zela. Ez que zuek ibili zineten zonalde batean bakarrik, baina terrenoz
Aiako harria, haue guztiako jartzun ere badira orduan, handia da nahiko. Vale. Bai. Jendeak pentsatzen du, oi hartzun herri txiki bat izango da, baina gero pentsatzen jartzen bazara desente ibili behar da. Eta aldatza asko ditu. Gehiegi. Nik orain... Horrekin gogoratzen naiz. Bai, hori jende askok esaten duen zerbait da, mutrikutaz esaten da asko, baina oi hartzunek ditu maldak denerako. Eta leno, igotzen dituen, baina orain autoa dudan ez, askotan plazaran, irauzotik plazara igotzeko, egiten du trampatxoa. Malen. Eske gero gaina oi hartzunen beti euria egiten du, orduan, euria egiten duenez, Badituzu horri aitzakia nahiko... Nahiko potentak. Bai, denetik, bai. Bueno, ez dakite zinemazaleak zareten. Bai, zerbait. Eta ez bazarete, zaizue besterik geratuko, aste honetan, zinemaldia ospatzen ari delako Donostian, eta hori ari delako izaten asteko gai garrantzitsuenetako bat. Aipatu genuen, Angelina Jolie egon dela zinemaldian, alfombra gorria egin zuela. Pelikula pila bat estrenatu dira bertan. Begira gaur justo, zinemaldian estrenatu den edo aurkeztu den bat, ikustera zinemara, jone batzuetan ikusiko dut gaur. Gogotxunago, ikusteko, bai. Eta atzo izan zen Euskal Zinemaren gala. Ez dakit, bideoren bat, komentarioren bat, kritikaren bat, irakurri entzun, ikusi duzuen horren inguruan. Ikusi dut eta asko poztuna hau, Asier Altuna eta Telmo Esnalek lortu dutela, duela 20 urte egindako filme batengatik Zinemira saria, haupa etxe beste filmarengatik. Eta niri iruditzen zait, aipatzeko moduko zerbait dela, zen ikuste Euskal Herrian edo Euskaldunon artean ez dagoela haupa etxe beste ikusi ez duen inor. Ez dakit, hemen batean agien bat zegoen, baina iruditzen zaitela pelikula bat mundu guztiak ikusi duena eta oso ez behin bakari. Hori da. Hori da. Kuriositatez galdetu nahi dut, norke aurkeztu zuen gala? Lehen eman dut albiste, baina ez... Eta nik idatzi dut ganera, baina ez naiz gogoratzen orain... Egon ziren Peio Erreparaz eta Joaldunak, Zubieta eta Iturengo Joaldunak, hori bai. Eta aurkeztu zuten Sara Kozarrek eta Joseba Paulazak. Bai, ez ganetik ikusi dut apur bat bera saioa, eta nahiko txukuna iruditu zait. Niri ere postu nau, pila bat, Altunak eta Esnalek irabaztea, Zinemira saria. Asko gustatu zait, saria irabazitakoan egin duten hitzartzea, oso zintzoa iruditu zait esan dutena. Nabarmentzekoa ere, gala guztian zehar palestinar herriarekin nolako elkartasuna adirazi den, sandia asko ikusi ditut irudieta argazkietan. Eta haupa etxe besteren inguruan hitz egiten ari zinetela, haupa etxe beste bi ikusi duzue? Bai. Eta? Lehenengo asko zoea. Bai, nik ere hori zamarra dukat, bai. Agian da, igual, gehiagotan ikusi dugulako, askoz barneratuago dugulako, baina niri lehenengoa gehiago gustatzen zait. Nik uste originalagoa dela, askoz, eta bere grazia baduela. Eta nik uste baita impactoa eragin zuena lehenengo izan zela. Orduan, bigarrena ja beti dekadentzia etortzen da. Zaila da, bigarrena lehenengo baino hobea izatea, bai. Bai, hor badaude, El Padrino esaten dute, bigarrena gian hobea badala, baina egia da, errepikatzen den zerbait hori. Nabarmendu dute bereiek zuzendariek, bagian izan zirela apur bat, ez? Euskal zinemaren hastapenetan apur bate bidea egin zutenetako horietako batzuk, horregaitek eman diote saria, esango nuke. Bertan lanean ibili ziren hainbat eta hainbat, bai teknikari, bai, horre pelikula bat egiteko behar diren ari guzti horiek,
gero zabaldu direla ere, eta ekoizpen potoloagoetan aritu direla lanean. Aurten gainera, harritzeko hau urtez urte, nola euskal ekoizpenek ere badoazen pixua hartzen, ez? Eta nabarmentzen da, nik behintzat irakurri ditudan kritiketan nabarmentzen den kontuetako bat, atzoko galaren inguruan horixe da. Sail ofizialetik aratago ere, badagoela euskaraz zer ikusi, ekoizpen pila bat daudela euskaraz egiten direnak, oraindik euskal zinemagintza badagoela ez dakite krisia den edo, oraindik badagoela zer egin eta zer sustatu, baina titular bat esan beharko banu agian nabarmentzen zuten aktore pila batek eta zuzendari eta produktore pila batek asko aldatu direla gauzak azken urteetan. Zuek ere ala uste duzue, onera. Nik egia esan geroz eta film euskaldun gehiago ikusten ditut, eta aurten ikustea 3 euskal filmek sail ofizialean sartu direla, nik uste dut badela honen erakusgarri ere ez, eta Euskal Herriarentzat badela oso albiste ona. Bai, nik horrekin bat natorre, dena denera aipatuko dugu inbertsio eta diru laguntza gehiago bideratu behar direla euskal zinemagintzara, eta baino nik Iraiak esan duenarekin azken aldian edo azken bizpahiru urteetan bai ikusi eta entzun ditu dela bai telesai, bai eta film euskal gehiago beraz ere, zuk esan bezala zaloa, posteko albistea da. Niri hor zalantza sortzen didana da, ea euskal film horietatik zenbat diren guztiz euskaraz eta bere osotasunean euskaraz. Bai ikusi ditut, Jone batzuetan oraindik ez dut eduki aukera ikusteko, gogoa dut ikusteko, baina oihartzunera iristearen zai nago. Eta gogoa dut ikusteko, zen nire lagun bat agertzen da, eta joango naiz. Baina bai ikusi ditu dela zenbait kritika aipatzen dutena hizkuntzaren auzia bere horretan, azkenean bertan agertzen direnak direlako berez euskaraz bizi direla dirudien pertsona batzuk aurkeztu delako filma euskaraz izango balitz bezala, eta gero Ipar Euskal Herrian ezin dutelako ikusi gaztelera asko agertzen delako. Badakit horrek ere erakusten duela, Euskal Herrian ere badaudela hizkuntzarekiko harreman desberdina duten pertsonak, bakoitzaren errealitatea oso desberdina dela, eta Bilbo batean agian egoera desberdina dela, baina naiz eta oraindik ez dudan ikusi filma, bai ikusi ditu dela horrelako kritika batzuk, eta badakit filma ikustera joaten naizenean hori buruan izango dudala. Baina aipatzeko iruditu zait hori, euskaraz edo euskal film moduan sailkatzen diren asko ez direla bere osotasunen euskaraz izaten. Eta hori, besterik gabe, aipamen moduan. Ez da kritika, ez? Esan didate filma bera oso ona dela eta lantzen diren gaiak direla oso beharrezkoak horrelako filmetan lantzeko, eta gainera ikusita nola eta noiz eta grabatu zen, Bilboko aste nagusi betean, konpartxetan, hori guztia ikusita, esan didate oso film ona dela, eta beraz ez dut aurre iritzirik izan nahi, eta ez diot inorri aurre iritzirik piztu nahi, joan baino lehen, baina hor dago. Ez, baina hori da, nik hori ere ikusten dut, adibidez, orain dela hilabete batzuk agertu atera zen desagertuta telesaila, hasiera batean erakutsi ziguten euskera hutsean grabatutako zerbait zera primeraren igo zutela, eta hortik aste betera Netflixen igo zuten. Gazteleraz. Gauza hori da, gogoratzen naiz, aizpatean ikusten ari ginela, primeran eketzegun ondo egiten, orduan Netflixera joan ginen, Netflixen ez dago audio euskaraz. Ez dago audio euskaraz? Ez dago audio, ez. Dena gazteleraz gertatzen da. Bai, baina adibidez Netflixen badaude beste pelikula batzuk euskeraz ikusi aldituzunak, edo behintzat azpitituluak euskeraz daudenak. Eta oso harrera egin zitzaidan, telesail hau berez euskeraz egin denean, Netflixek euskaraz ez eukitzea. Orduan, Madlenekin bat nago horretan, askotan euskararen autua, hor egiten dutela, baina gero guzti zerreala ez dela, eta ondo begiratu behar diren gauza direla. Bai, gero askotan gainera izaten dira gaiak ikusten dituzunean esaten zula, bale, wow,
landu beharreko gaiak, adibidez, 20.000 20.000 da? Bai. Espezies de abejas edo. Hori, bai aurkeztu zutela Euskal Ekoizpen moduan, eta bada Euskal Herrian ekoiztutako zerbait, baina gero hizkuntzari erreparatuz gero oso euskara gutxi agertzen da bertan. Lantzen den gaia, da, wow, vale, hau landu behar da, baina euskaraz ere landu daiteke. Orduan, horrek zalantzak sortzen dizkit. Eta hori da beti gertatzen dena, ez? Eta etengabe Euskal Herrian dugun eztabaida bat musikagintzan ere gertatzen delako. Euskaraz egingo dut musika edo eta Euskal Herrira itxiko ditu tateak edo eta enagoela afirmazio horrekin ados, edo inglesez edo espainolez sortuko dut eta nazioartera edo behintzat Espainiar estatura zabaltzeko aukera izango dut musikagintzan ere asko aipatu den kontua delako. Eta musika zari garela 3 minutu besterik ez ditugu, goizeko 8:00 Iker gaur ez dago, baina etxeko lanak eginda utzi ditu. Egunon ekipo, egunon entzule, zer modu zaudete ondo? Bueno, gaur astazken astearen erdia egitera goaz, Jekitzarekin ja asko egin dugu, nik uste dut asko eta pentsatzen duen zerbait dela hori. Astearen erdia eguna bukatzen, niretzako jekitzen ja horria igaro eta hurrengo eguna sartzen garenean erdi egintzat eman dezakegu iaia. Batetik, aipatu, datorren astean, aste artean, hilak 30, Mast Pro topaketak izango direla Donostian Tabakaleran, Must Pro edo Mast Pro musikaren topaketa profesionalak, eta, esan dezakegula, eguerdeko 12:00 orduetara Tabakaleran, musikaria berezi bat egingo dugula, iragarri dezakegu orain arte ordutegiaren zain ginen, eta Baiazapenaren zain, hori batetik. Hortaz, nahi duen entzuleak bertati bertara ikusi nahi baldu bagaitu, bertati bertara ikusi nahi badu eta entzun nahi badu zer den musikaria bat, bertan izango gara, eta Iraia Kamra ere bai, ez da gizu hortorturian dagoen edo ez, Iraia ere bertan izango da, bere ahotsen atzan tartearekin. Eta zer esan behar nuen? Kantu hau, gaur taldekoak izango direla gauez musikarian, Barrenak Usten diskoarekin izango dira, eta hor, galdetu nahi dizuena. Kantu hau entzun, eta hasieran ea zer esaten duen zuen ustez. Nahi dut hori jakin, gauean harrituko da. Eta nik barre asko egin dut une horrekin. Horraino, irakorriko dut. Hori, asteazkena, astearen erdia egin da. Animo, erarte. Venga, Ronda Express, 8:00 heldu orduko, zer esaten du kantaren hasierak? Jokuz kanpo, aritz jokuz kanpo. Nire bai. Ni baita. Nika, hasikeran ulertu dut, ez dakiz zer, astoa. Ez dakit. Enigen horri erreparatzen esaten egon. Aipatu dugu ez genekila zer den zehazki esan duena. Ari ginen gure artean hitz egiten. Izan dugu tertulia paralelo bat. Orduan kontu ez da izan kantua zer esaten duen baizik eta Ikerrek zer esaten duen asmatu da genuela. Bueno, kantuaren hasierak zer esaten duen gaur iluntzean jakingo dugu Ikerrek argitzen duenean, goizeko 8:00 helduko dira. Biharra izango gara berriro ere, ekipo bihar arte. Bihar arte. Aio.
Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Koldo Gartziaren mugikorrak Guardia Zibilaren informazio zerbitzuarenak ziren. Santos Zerdanen defentsak iragarri duenez, Koldo auziaren bueltan argitaratu diren audioak Guardia Zibilaren informazio zerbitzuarenak izan daitezke. Salva Badiola, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok. Santos Zerdanen defentsak berretsi du Guardia Zibilaren grabaketa sistema erabilizela. Izan ere audioak interneteko cloud zerbitzari batetik datoz, ez mugikor batetik. Honek ondorioztatu dezakena da, Koldo Gartziak erabiltzen zituen mugikorrak Guardia Zibilaren kontrolpean zaudela. Bizkartzain oiak berak Televisión Espainolan esan zuen, berak ez zuela ezer grabatu. Eta Gazarako bidan den Global Sumut flotillaren aurkako olerketak salatu dituzte azken orduetan. What time? What time? 3 o'clock. Azken orduetan 15 bat dron Alma izeneko ontziaren gainean aritu dira joan etorrian. Dronetatik jaurtitzen dituzten objektuak eta lehergailuak momentuz ez dago zauriturik eta orduek aurrera egin ahala baloratuko dituzte kalteak. Nazio Batuen Erakundeko Asamblea Orokorreko batzorrean Donald Trumpek kargu hartu die Palestina estatu gisa onartu duten estatuei. Some of this body is seeking to unilaterally recognize a Palestinian state. The rewards Haserre hori gehiago zabaldu eta erakundearen beraren Europaren aldaketa klimatikoaren aurkako mezuen eta migrazioaren kontra aritu da Trump. Kontrara, bere burua goraipatu du, bere administrazioa eredua dela esanaz. Gainera, bakearen Nobel saria merezi duela ere gehitu du Trumpek. Gurean berriz, Jon Goikolea Juan Maria Atutxaren kabinete buru izandako Arkautiko zuzendari berri izango da. Atutxa eta Goikolearen bideak estuki lotuak joan dira, are gehiago. Atutxak legebiltzarrean eta hedabideen aurrean egindako adierazpen gogorrek Goikolearen arrastoa omen zuten. Eta azaroaren 26an 40 urte beteko dira Guardia Zibilak Mikel Zabaltza atxilotu, torturatu eta hiltzuenetik. Data horren atariko Mikel Zabaltzaren memoria garraiotuko duen ekimen ibiltari aurkeztu dute. Bere lankideek egindako Barazoren bat daukagu kordekin, esango dugu baitaren Aia Zudairek bigarren brontzea lortu duela Singapurreko mundu txapelketan, bastimeko igerilariak bularrerako 100 metrotan lortutako domina gehitu dio estilo askeko 400 metrotan igandean eskuratutakoari. Paula Ostizek, Movistar taldeko txirrindulari iruindarrak berriz, bigarren postuare eskuratu du Ruandako munduko txapelketako erlojupeko frogan junior kategorian. Eta esango dugu zinema kontuetan duela 2 hamarkada zinemadian ikusi zuela argia, Aupa Etxebeste filmak data ura gogoan, Zinemira saria jaso dute astearte honetan filmaren 2 zuzendariek, Asier Altunak eta Telmo Esnalek. Eskertu nahi ditugu, saria eman diguten ero, lehen eskerrak beraientzat eta baita gure harridura ere. Esan dutenez, familian egin dute beti zinema. Bere ibilbidea ez ezik euskal zinemaren bilakaera ere saritu dela nabarmendu dute.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide daukenez bada nabarmentzeko jasorarik? Ibilgailu batek matxura izan du, ene bat errepidean 424 kilometroan itsasondon, errei bat itxita dago eta 3 kilometratako autopilaketak daude. Bestalde ohiko autopilaketak ditugu ere Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan, eta bestelako ohar bat ere gaurkoan Realak partidua du, Mallorcaren aurka, eta gogoan izan zerbitzua indartuko duela Euskotrenek gaur. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Erabat egonkortu ezinek ibiliko da eguraldia asteazken honetan ere. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina goizean zehar hodeigune ilunauak agertuko dira Kantabriar isurialdean, eta bertan tarteka euri zaparadaren bat edo beste izango dugu. Ez eraskorik ez ala ere, eguerdi alderako gainera atertu egingo du eta ostartetxo batzuk zabalduko dira. Aldiz ego isurialdean hodeiak eta ostarteak eta eguraldia atsegina nagusituko dira goizean goizetik. Arratsaldeko lehen orduak lurralde osoan nahiko politak izango dira, ostarte politekin, bereziki ego isurian, azken orduetan hori bai berriro ere hodeiak ugarituko dira Kantabriar isurialdean, eta ez da baztertu behar bertan euri pixka bat egitea ere. Haizeak goizan aldekorantzen joko du, ego ukitu batekin kortaldean, arratsaldean lurralde osoan ipar-mendebaldekoa nagusituko da, eta bolada zakarrak utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza hotza izango da, minimoak 3 eta 11 gradu bitartean errendetuko dira, maximoak antzeko kokatuko dira edo litekena da ego isurialdean zertxo algora egitea ere. Kantabriar isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean errendetuko dira maximoak eta ego isurian 15 eta 20 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Kantabriar isurialdean barnealdean emango dira, altuenak aldiz herriberan. Jarraizburua teknikan, irailak 24 dugu asteazkena. Informazioaren aria. Usurbil bizi, irailaren 27an eta 28an, zatoz zubietara, errebotearen eguna ospatzera. Gure ondare biziaz gozatzeko aukera paregabea. Egitarau osoa, 650 usurbilbizi.eus webgunean. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Birziklatze istorioak! Brika dagokion edukiontzira bota dute! Brikorra! Txiki egin zen potea berriro jaiotzeko! Etxeko lanen kuadernoa zena zereal kaxa bihurtu da! Jarraituko du, birziklatzen jarraitzen badugu! Historio gehiago birziklatu.eusen. Ekoenbes, Ekovidrio eta Eusko Jaurlaritza. Informazioaren aria. Gazarako bidean den Global Sumut flotilla beste erasoak izan dira, horixe da azken orduetako bat, hain zuzen salatu dute itsasontzietara bideratutako identifikatu gabeko lehergaiak edota komunikazio bideak eteten saiatu direla. Bideo baten bitartez ikus daiteke nola ontzietako baten gainean lertzen den objektuetako bat, azken orduetan 15 bat drone Alma izeneko ontziaren gainean ibili dira joan etorrian, dronetatik jaurtitzen dituzte objektuak eta lehergailuak momentuz ez dago zauriturik eta orduek aurrera ginela baleratuko dituzte kalteak. Esango dugu baita ere Nazio Batuen erakundean ere, ari direla bilkura orokorra egiten, 80. asanblea dain zuzen eta hitz egiten azkenetako bat ere Donald Trump izan da. Berak kargua hartu die Palestina estatu gisa onartu duten estatuei. Haserre hori gehiago zabaldu eta erakundearen beraren Europaren aldaketa klimatikoaren aurkako mezuen eta migrazioaren aurka ere ibili da, kontrara bere burua goraipatu du, bere administrazioa eredua dela esanaz, gainera bakearen Nobel saria merezi duela ere gehitu du Trumpek. Israelen eta Benjamin Netanyahuren argudioak errepikatu eta Palestina estatu moduan aitortu dituzten herrialdeak gogor kritikatu ditu Donald Trumpek. Some of this body is seeking to unilaterally recognize a Palestinian state. The rewards would be too great for Hamas terrorists for their atrocities. This would be a reward for these horrible atrocities. Urriaren 7 ezin dela ahaztu eta estatu gisa aitortzea Hamaseko terroristak babestea dela esan du. Nazio Batuen erakundean dauden 180 estatutatik geroz eta gehiago aitortu dute Palestina eta jadanik 157 estatu dira. Horrek Ameriketako estatu batuak geroz eta bakartiago utzi du.
Hamasen eskariak aitortu beharrean, baituek berehala askatzeko eta negoziaketetan bake proposamena onartzeko eskatu du Trumpek. Egiari zor, bake negoziaketetan ziren ordezkari ia denak hildituze. Baituak askatzeko prest dago Hamas, beti ere Gazako erasoa gelditu eta handik alde egiten badute soldadu sionistek. Akordioa iriste hartzen aldiron eta jajuren sabotajea etorri da. 10 baitu askatu eta laguntza humanitarioa sartzeko tratua egin zuten, baina Israelek ez du bete eta lurreko erasoaldia etorri da. Ordubeteko hitzaldia egin du Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak. Eta Nazio Batuen erakundearen arauak etengabe urratu ditu, bai barruan eta bai kanpoan ere. Gaineratu du munduko biztanleak berari Nobel saria emateko desiatzen daudela. Everyone says that I should get the Nobel Peace Prize for each one of these achievements. Hamasek eskertu egin du Estatu Palestinarra aitortu izana herrialde askok, baina okupazio sionista mantentzen den bitartean erresistentzia armaturako eskubide osoa duela esan du. Eta Espainiar Ministroen Kontseiluak Israeli armak enbargatzeko eta Palestinako lurralde okupatuetatik datotzen produktuen salerosketa debekatzen duen dekretu onartu du. Enbargoa osoa izango dela iragarri arren, dokumentuak interes orokor nazionaleko salbuespenak egon daitezkela jaso du. Exekutiboak urrats irmo eta itzindaria dela esan du, baina Palestinarekiko elkartasun taldeek hainbat salbuespena albidetzen dituen iragazki bat dela esan dute eta neurri zorrotzagoak eskatu dituzte. Consolidación del embargo total de armas a Israel, la prohibición de las exportaciones con destino a Israel y de las importaciones con origen en Israel de todo el material de defensa y productos o tecnología de doble uso, denegación de la solicitud de tránsito para los combustibles de aeronave con posible uso militar en Israel. Dekretuak ez du debekatzen hegazkin ala itsasontziak material militarrekin portu eta aeroportu espainiarretatik igarotzea. Salbuetsitak daude ere, Ameriketako Estatu Batuakek Espainiarre estatuan dauzkan baseak ala dagoeneko Israelko industria militarrari esleitutako kontratuak. EH Bilduk zein Podemosek dekretua kritikatu dute Israelekin harreman oro hautsi egin behar dela eskatu dute Mertxe Izburuak eta Jone Belarrak. Debería de ir más allá de tomar decisiones muy concretas y muy contundentes en el tema de las sanciones económicas y comerciales, ruptura de relaciones con Israel en todos los ámbitos. Que incluya el tránsito de armas a través de nuestros puertos. Ese embargo tiene que afectar también, por supuesto, a las bases norteamericanas en suelo español y, desde luego, tiene que afectar a la compra de armas de empresas españolas que son filiales israelíes. Eta Gazaz gain Nazio Batuen erakundeako hartarazi du Zisjordanian ere bertako herritarrak euren etxeetatik indarrez ari direla kanporatzen soldadu israeldarrak. Nazio Batuen ikerketa batzorde batek Israel argi eta garbi Gazaz gain Zisjordanian bertako herritarrek kanporatu eta lurrak okupatzen jarraitzeko asmoarekin jarraitzen duela baieztatu du. Frogak aurkeztu ditu eta dioenez indarrez herritarrak desplazatzea gerra krimena da. Jenin, Tulkarem eta Nursharm Zisjordaniako errefuxiatuen kanpalekuetan Israelgo armadak egin dituen operazio militarrek garbi erakusten dute bertako azpiegiturak eta eraikinak suntsituta Palestinarrek ez dutela beste aterabiderik bertatik alde egin baino. Orotara 40.000 lagunek egin behar izan dute alde euren etxetatek. Alde egin ondoren errefuxiatuen kanpalekuak itxi egin dituzte. Gainera Zisjordanian armadaren erasoez gain kolonoen erasoak pairatu behar dituzte egunero. Impunitate osoz aritzen dira armadaren babespean etxeak, lurrak eta pertsonak erasotzen. Astearte honetan bertan kolono talde batek tiro zil zuen 20 urteko Palestinar bat Al-Mujair herrian militarrak atzean zituztela tiroka hasi ziren bertako edozein herritarren kontra eta 7 zauritu zituzten balaz. Bestalde Gazan astearte honetan gutxienez 34 hil ditu armada sionistak eta Osasun Ministeritzako hartarazi du edozein momentutan mediku asistentzia gabe geratuko direla erregaia falta baitzaie eta geroz eta eraikin gutxiago dituzte. Eta Donostiako udalak harreman instituzional oro etengo ditu, orain edo etorkizunean Israelgo estaturekin Gazan ematen ari den genozidioa salatzeko. Donostiako udalak Israelgo gobernuarekin harreman instituzionalak eteteko proposamena eraman du Podemos taldeak eta udal batzan guztiek babestu dute ekimena, PPek izan ezik. Víctor Lasa. Hoy es el día que rompemos relaciones con el gobierno de Israel y que decimos no al genocidio, no a las violaciones de derechos humanos, no a los crímenes de guerra. Y decimos sí a la libertad y dignidad del pueblo palestino.
Eta Palestinar erresistentziaren alde eta Israelgo estatu okupatzailearen desegit aldarrikatzeko eta honen aliatu guztiak agerian uzteko manifestazio nazionala deitu du Palestinarekin elkartasunak taldeak urriaren 4 Iruñean. Israelgo estatuaren eta sionismoaren konplize guztien aurka borroka zuzena biderkatzera deitu du Palestinarekin elkartasuna plataformak Nafarroako hiriburuko kaleetan. Manifestazioa urriaren 4 izango da 12etan Antoniutitik abiatuta. Genozidioaren amairera gobernu, enpresa eta alderdien konplizitatearen aurka borrokatuz lortuko dugu, mobilizazioa, boikota eta ekintza zuzena bultzatuz. Euskal Herritik zeregin nagusiak bi direla azaldu dute. Batetik, Palestinar erresistentziaren defentsa eta bestetik Israelen konplize diren gobernu, alderdi eta enpresak presionatzen jarraitzea. Informazioaren aria. Goizeko 8:06 bestelako kontuetan albiste aski esanguratsua daukagu gaur, gara egunkari hartuz gero, bertan nabarmentzen da, Koldo Gartziaren mugikorra Guardia Zibilaren informazio zerbitzuarenak zirela, hain zuzen, Santos Cerdanen defentsak iragarri duenez, argitaratutako audioak Guardia Zibilaren zerbitzutik etorriko lirateke, ez zuzenean Koldo Gartziaren grabaketetatik, ez da halako zerbait gertatzen den lehen aldia, Euskal Herrian aurrekariak daude. Guardia Zibilaren uko departamentuak berretsi zuen audioak Koldo Gartziaren etxean gauzatu zen, miaketan dutela jatorri. Abalosen autogidaria izandakoak dispositibo informatiko ezberdinetan gordeak zituen audio guztiak, hala ere, ikerketak aurrera egin ahala, topaketak gerozetan hasiagoa bihurtzen ari da. Gartziak erabili zuen grabatzeko sistema konplexua zen. Eta Guardia Zibilaren informazioa zerbitzuetako Ruben agentearen laguntza jaso zuen. Azken hau 2008 urtean Guardia Zibilaren Gipuzkoako informazio zerbitzuaren parte zen. Gartziari Venezuelara joateko laguntza eskatu izanagatik egin zen ezagun. Oye, fíjate tú que en México ya hay un grupo policial que se llama Guardia Civil. Fíjate dónde llegamos. Ese es mi futuro destino después de Venezuela. Gracias a ti, será. Victor de Aldama enpresariaren bitartez Bilalbak mugikorrak bidaltzen zizkion Gartziari. Trukean, Aldamak Bilalbari 98.000 euro ordaindu zion. Mugikorren banaketa hau ezaguna zen, baina gutxiago aipatu dena da, grabaketak burutzeko sistema ala jasotako audio guztiak. Guardia Zibilaren ikerketa departamentuak dio ezinezkoa izango dela material guztia sumarioan sartzea. Besteak beste, sekretu ofizialen legea argudiatu dute Bilalbaren postua dela eta. Sistemari dagokionez, Santos Cerdanen defentsak berretsi du Guardia Zibilaren grabaketa sistema erabilizela, izan ere audioak interneteko cloud zerbitzari batetik datoz, eta ez mugikor batetik. Honek ondorioztatu dezakena da, Koldo Gartziak erabiltzen zituen mugikorrak Guardia Zibilaren kontrolpean zeudela. Bizkartzaino oiak berak Espainiar Telebistan esan zuen, berak ez zuela ezer grabatu. Yo no grabo nada. Ala justifikatu daitezke Gartziaren auto leporaketak guztira 170 mugikor jaso dituzte ikerketan. Victor de Aldamak berak hainbat mugikor erabiltzen zituen hilabetero. Kasuaren audioetako batean, Ruben Bilalbaren arduradun batek orain artean grabaketak normaltasunez egin direla onartzen du, eta kezka adierazten du aferaren inguruko haserreagatik kasuaz zipristintzea. Hainbat edabidek arduradun hau Francisco Javier Vázquez Aznazen gisa identifikatu dute Guardia Zibilaren unitate antiterroristaren koronela. Sánchez Corbinen ostean etaz gehien zekien agentea zela esan zuen iturri anonimo batek El Independiente edabidean. Berak eskatu zuen Koldo Gartziari Guardia Zibilaren merituaren saria ematea. Ez dago argi noiztik jasotzen zituen Koldo Gartziak mugikorrak. Jakina dena da kolaboratzaile gisa jasotzen zituela eta Guardia Zibilaren hainbat agenterekin batera K. Fontaneria izeneko WhatsApp talde baten parte zela. Eta beste gorputz polizial batera aipatu beharra dugu goiz honetan, izan ere Juan Maria Atutxaren garaian, hau ertzaintzaren ala baitare, osasun sailaren arduradun izandakoaren gabinete buruaren eskuetan utzi du Lakuako gobernuak Arkautiko ikastegiren zuzendaritza. Jon Goikolearen eskuain zuzen, Egoi Belategi.
Jon Gurutz Gomez Goikolea Gasteizen jaio zen 1959an. Informazio zientzietan lizentziaduna garaian Arabako Dei egunkariko ordezkari izan zen eta handik herrizengo sailera salto egin zuen prentxarduradun gisa. Juan Mari Atutxaren kabineteko zuzendari izatera igaro zen. Ordutik, bien bideak estuki lotuak izango ziren. Are gehiago Atutxak legebiltzarrean eta hedabideen aurrean egindako adierazpen gogorrek Goikolearen arrasto omen zuten. Atutxak Gasteizko legebiltzarreko buru izendatu zutenean Goikoleak lagundu zion kabineteko buru gisa. Gogora ekarri behar da ezker abertzaleak Atutxa ganberako lehendakari gisa ordezkatzea behartu zuenean, azken unean izendatu zuela EAJak postu horretarako Izaskun Bilbao. Goikolea Bilbaoren parean gelditu zen legebiltzarreko lehendakariaren kabinete buruaren karguari hautsiz. Hala ere, Juan Mari Atutxa Sabin Arana Fundazioa zuzentzen hasi zenean, patronatuko kide izendatu zuten ere Goikolea. 2009ko hauteskundetan ezker abertzalea legez kanpo zegoenean hain zuzen ere, nekoa botere pilatu zuten PSek eta PPek EAJ agintetik baztertzeko etorduan, Gasteizko ganbera Bruselakoarengatik aldatu zuen Goikoleak Izaskun Bilbao europarlamentari izendatzearekin bat. Kasu honetan, europarlamentari bizkaitarraren idazkari kargoa izan zuen. 2024ko amaierara arte egongo zen euroganberari lotuta Jon Goikolea. Ardura oso ezberdinak izango ditu hemendik aurrera. EAJaren hainbat goi karguri estuki lotu izan den Goikolea, Arkautiko Akademiako zuzendari berria izango da eta. Olga Fernandino berriz, Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiako Administrazio eta Zerbitzuen zuzendaria da irailaren bataz geroztik. Lakoak dionez, Goikolea eta Fernandino izango dira akademiaren hezkuntza eredu berria gauzatzeko arduradunak. Eredu horren berrikuntzen artean daude, besteak beste, ikaslek gaua Arkautin igaro behar izatea prestakuntza hilabeteetan zehar. Modu honetan, Miren Dobaranen lekuko hartuko du Jon Goikoleak. Urte eskaseko jardunaren ostean, uda hasieran dimisio eman zuen Dobaranek, baina ez berak ez Bingen Zupiriak zuzentzen duen saiak ez dute azalpenik eman arrazoien inguruan. Amaia Angulok ere kargo utzi zuen Dobaranekin batera. Ertzaintzako beste kargudun batzuekin izandako desadostasunen testu inguruan gertatu zen, zenbait komunikabideren arabera eta ertzain eta udaltzen izateko hautagai gehiagoren hautaproban bertan bera ustea bezalako albistekin bat etorriz. Ertzain izateko hautagaien erdiak baino gehiagok gogore ekarriko dugu ez zuten gainditu ezagutza proba. Jarri dut berriro astrazarrean, itzali du sakana gau erdiko ekaitza. Eta administrazio publikoari dagokionez ere, nabarmendu beharra dugu, hain zuzen, osteguneko politika orokorreko osoko bilkuran Imanol Pradales, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak azaldu zuela Osakidetzako langileen egonkortzean aurrera gintzela behin-behinekotasuna uneko 37tik 11%raino murriztuta, baina Osasun Sailak astelehen honetan legebiltzarrera bidali dituen datuek diotena da 26,5 kokatzen dutela datua, iazko kopurua 3,49 badator Pradalesek bilkuran emandakoarekin. Eta aipatu beharra dugu, baitare Nafarroan hain zuzen, Etxeon izeneko marka berriaren lehen fasean, guztira 735 etxe bizitza berri eraikiko dira 5 urtetan Nafarroan, hauetako 493 alokairuko etxe bizitzak izango dira, sozialak zein eskuragarriak, 128 azalera eskubideko salerosketa erregimenean eta 114 kooperatibentzako erabilera lagapeneko erregimenean. Begoña Alfarok azaldu duenez, ekimen honek sakoneko aldaketa dakar, Nafarroan etxebizitza publikoa planifikatu, eraiki eta kudeatzeko moduan, eta joan den ekainean etxebizitza eskuragarriari buruzko foru legea onartu ondoren sortu da. Etxeon izenpean biltzen dira batetik, etxebizitza parkea modu iraunkorrean eta epeluzean handituko duten sustapen berriak eta bestetik plangintza eta kontrol sistema bat baliabideak ahalik eta gehien optimizatzeko, kostuak murrizteko eta proiektu bakoitzean ahalik eta kalitate eta eraginkortasun handiena bermatzeko. Informazioaren aria.
Goizeko 8:25, heldu den azaroaren 26an 40 urte beteko dira Guardia Zibilak Mikel Zabaltza atxilotu, torturatu eta hil zuenetik. Data horren atariko Mikel Zabaltzaren memoria garraiatuko duen ekimen ibiltari aurkeztu dute. Autobus batek lotuko ditu Orbaizeta eta Donostia, Zabaltzaren sorterria eta bizi zen hiria atxilotu eta hil zuten unean. Altzako, Aezkoako eta Bortzirietako herri ekimenek, Debuseko langileek, Euskal Herriko torturatuen sareak eta Egiazor fundazioak Mikel Zabaltza 40 urteko goan izeneko egitasmoa prestatu dute, oraindik gauza asko jakingabe daudela aldarrikatzeko. Azaroaren 26tik abenduaren 14 arte, Zabaltza desagertu zen egunetik Bidasoa ibaian agerrarazi zuten egunerarte, autobus batek Euskal Herriaren parte bat zeharkatuko du, Orbaitz eta Iruña, Bortziria, Kaltza eta Donostia lotuz. Zabaltza auziaren nondik norakoak ezagutarazteko hainbat txokotara gerturatuko den autobus ibiltari batean erakusketa bat izango da. Tokian toki hainbat ekintza antolatuko dira, abenduaren 14an Donostian ekitaldi nagusi bat egingo dutelarik. Bere lankideek egindako protesta ikonikoa izan zen. Hemen ez dago gidaria non dago, zioen Donostiako udaletxeraino eraman zuten autobusetik zintzilikatutako pankartak. 40 urteren ondotik ekintza hura berreskuratuko dugu. Memoriaren aritik tiraka gogoratu dute Zabaltza Donostiako autobus publikoetako gidaria zela 1985ean Guardia Zibilak atxiki, torturatu eta hil zuenean. 22 urteko espetxe zigorra ezarri diote, 42 urteko Gasteizko gizonezko bati, 5 eta 6 urte zituztenetik 2 alabak modu jarraituen bortxatzegatik. Gainera, emaztearen aurkako irainak, mehatxuak eta sexu abusuak egiteagatik ere zigortu dute. Espainian jaso den bezala gizonezko honek euren alabak hainbat urtez bortxatu zituen, 5 eta 6 urte zituztenetik. Gertaera hauen ondorioz bai amak bai bi alabak tratamendu psikologikoan daude, eta neskek ondoez emozional esanguratsua, trauma osteko sintomatologia eta interakzio sexuafektiboan zailtasunak izateko probabilitate handia dute epailearen arabera. 16 urtetik berakoei sexu abusuen 2 delitu egiteagatik 11 urteko 2 espetxe zigorra ezarri dizkio epaileak, aideak izatearen eta sexu harremanak edukitzearen larriagarria aintzat hartuta. Era berean 12 urtez alabengana hurbiltzeko debeku ezarri diote eta ezin izango du beraiekin harremanak izan 25 urtez. Eta Dunako klub bateko arduraduna atxilotu dute sexu esplotazio eta lokaleko emakumeetako bati eraso egiten saiatzea gotzita. Emakumeak tratu iraingarria jaso zuela eta droga kontsumitzera bultzatu zutela salatu du. Zazki klubean topatu zuten emakumearen salaketaren arabera, tratu humilagarria jasotzen zuen lokaleko arduradunaren aldetik, droga hartzera bultzatzen zuen eta aldi batean ere, berarekin harreman sexualak edukitzen saiatu zen emakumearen borondatearen aurka. Eta baita ere, nabarmendu beharra dugu, zentzu honetan ere, kantua sortu dutela eta kantua bera ere aurkeztu dutela Iruñan. Propioki esango dugu, bi taldek, zehazki Sukai taldeak, zein Las Poderosas taldeak kideek, sexu esplotazioaren aurrean, stop, trata abestia sartu dute. Aurkezpen labur eta sakon baten bidez, bi kolektiboek gaur egun emakume askok jasaten duten sexu salerosketaren eta esplotazioaren inguruan jendea sentsibilizatu nahi izan dute. Azaldu dutenez, Estatu Espainiarra prostituzio gehien kontsumitzen duen mundu mailako 3. da, eta 10 gizonetik 4 noizbait prostituzioa kontsumitu duela aitortu du. Informazioaren aria.
Goizeko 8:30 direla ere esango dugu Europako Batasunak ikerketa jarri duela martxan Kopenhage eta Oslon astelen iluntzean dronen presentziatik aire eremu itxi behar izan zutelako. Errusia jarri dute susmopean eta Moskuk akusazioak ukatu ditu. Danimarkako eta Norvegiako hiriburuetako aireportu nagusinak itxi egin zituzten astelehen gauean zenbait droneren presentzia nabaritu ondoren. Danimarkako gobernuak eraso larritzat hartu zuen eta Europako Batasunak Errusia jo zuen errudun. Aurrez, Polonian, Errumanian eta Estonian gertatu bezalaxe. The EU and hence all instruments at union level, at member state level, need to ensure the safety of the union and also to take into account the security of... Anita Hiper, Europako Batzordeko kanpo gaietarako bozeramaleak Errusia Europako aire eremuan sartzen ari dela etengabe eta horrek ondoriak izan behar dituela esan du. Gainera, teknologia berrien eta bereziki dronen aurrean neurri berriak hartu behar direla uste du. Errusiak ordea uko egin dio akusazio orori eta €1 Moskuio puntuan edukitzeko estrategiatzat hartu du. Kopenhageko eta Osloko bi aireportu itxi behar izan zituzten 2 orduz eta hango polizien arabera erraminta horiek edukitzeko ezin da edonor izan. Estoniak araskatuta NATOko bilera eduki berri dute eta Moskuri eskatu dio formalki geldiarazi ditzala droni bidezko hegaldiak besteen aire eremutan. Bestela edozein neurri militar hartuko dutela defentsa militarraren izenean. Eta parazetamolaren eta autismoaren arteko lotura zientifikorik ez dagoela argitu du ere munduko osasunaren erakundeak. Ikerketa egin du horren inguruan munduko osasunaren erakundeak eta evidentzia zientifikoak ez duela horrelako loturarik egin ebatzi du. Izan ere, Donald Trumpek Ameriketako Estatu Batuetako parazetamola ezartzeko gomendioa egin zien haurdun daudena emakumei, horrek autismoa ekar dezakelakoan. Tarik Jacerevich erakundeko ordezkariak esan du zientziari egin behar zaiola kasu eta ez pertsona baten okurrentziei. Argentinan berriz hankaz gora du Javier Mileiren gobernuak estatua, bertako monetan pesoak geroz eta gutxiago balio du, bankuen krisiak eraginda eta hau ikusita Donald Trump bere sozioaren erreskaterako prest agertu eta dolar gehiago emateko politikak ere proposatu ditu. Ameriketako Estatu Batuetako bankua Argentinako ekonomia babesteko edo zer egiteko prest dagoela esan du Trumpek. Milei bien bitartean bertako finantza merkatua lasaitu nahian dabil. Argentinako moneta, pesoa, ies egiten ari da eta herrialdeko dibisak saldu behar izan ditu Mileik behin Buenos Aireseko hauteskundeak galdu ondoren. Mailegu bat eskatuko diola Ameriketako Estatu Batuari esan du honek eta baietz etxe zuria edo zertarako prest dagoela. Eta azkenik nazioartetik ere esango dugu, nazioarteko zigor auzitegiak propioki gizateriaren aurkako 3 krimen ere leporatu dizkiola Rodrigo Duterte Filipenetako presidente ohiari drogen aurkako errepresio doltsuan 76 lagunen heriotza eragiteagatik. 80 urteko agintari ohia iragan martxotik dago atxilotua, hagan eta formalki leporatu diote 19 heriotzaren zeharkako egilekide izatea 2013 eta 2013 eta 2016 artean. Davao herriko erregidore izan zenean. Egotzitako beste bikarguak berriz herrialderen buru izan zen garaieri buruzkoak dira. Nazioarteko kontu guzti hauekin gelditzen gara Aritz Santa Maria, eskerrik asko. Gero arte. Kirol aria naiz irratian. Naia Zudairek bigarren brontzea lortu du Singapurreko munduko txapelketan, bastimeko igerilariak bularrerako 100 metrokoan lortutako domina gehitu dio estilo askeko 400 metrokoan igandean eskuratutakoari. Malen Frantsesena, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzule, SB7 kategorian lortu du 3. postua bularrerako 100 metroko finalean. Kronoa 1:33:87 geldituz. Maria Pavlova errusiarrak lortu du urrea 1:34:11ko denbora eginda, munduko errekor berria ezarriz. Gainera, zilarra Iona Winfrey Britainiarrak zintzilikatu du 1:26:17ko markarekin. Bestalde, Inigo Jopisek atzo bizkar estiloko 100 metroetan munduko txapeldun izan zenak, tximeleta estiloko 100 metroko proba jokatu du gaur S8 kategorian, 4. postuan amaitu du goizeko sailkapen saioa eta horri esker finalean sartu da, baina bertan donostiarrak 8. bukatu du 1:7:43ko markarekin. Eta txirrindularitza berare nabarmendu beharra dugu, izan ere, Movistar timeko txirrindulari iruindarra den Paula Ostizek ere, garaikurra eskuratu du.
Garaipena herberetarrarena izan da, Megan Arens izan da azkarrena, batez ere azken zatiko arbideko aldapan egindako igoerari esker. Brontzea berriz Norvegiako Oda Aune Gisingerrentzat izan da. Ostiz, Kigalira aurrea lortzeko asmoz iritsi da, baina erlojuaren kontrako proban eta baita datorren larun batean jokatuko den linea proban ere. Lehen saiakeran zilarra eskuratu du. Ostizek adierazi du denboratan ondo zetorrela, baina azken zatia izan dela gogorrena. Hala ere, pozik agertu da lortutako zilarrarekin aipatuz orain gozatu egin behar duela eta larun batean talde ona duenez saiatu egingo direla. Gisinger 3. izan da 37 segundura, Buzmanek berriz 5. amaitu du, hormako hasieran izan zuen arazo mekaniko baten ondorioz. 4. postuan beste herberetar bat sailkatu da, Russ Müller bere herrialdeko tradizio txirrindularia jarraituz. Garaipenak aipatu ditugu, baina zailago duena kaso atletik bera izan daiteke, ezin izan duelako Ginonarekin ere, azken sailkatuaren aurka hain zen, banakako berdinketarekin bukatu da partida. Lehen zatian, Ounaik Kataluniarren gola sartu du 8. minutuan eta zaleek txistu artean agurtu dute taldea atsedenaldian. 2. zatian, Jauregizarrek berdinketa jarri du 48. minutuan eta hortik aurrera Lehoiak gehiago hurbildu dira 2. gola egitera, baina ez dute asmatu. Laportek berriro jantzi du zurigorria 7 urteren ondoren, baina taldea Nico Williams eta Vivian gabe aritu da. Bueno, me he encontrado bien con balón, sí, es verdad que haber encajado ese gol nos ha perjudicado bastante. Hoy queremos la victoria, era muy importante para nosotros volver a ganar en casa, 3 puntos, pero bueno, nos vamos con un empate que nos sale un poco amargo, porque ya te digo, nuestro objetivo era ganar hoy. Pero bueno, ya pensando en el siguiente y bueno, a seguir peleando en la liga que queda mucho todavía. Atletikek 3 jardunaldi daramatza ligan garaipenik gabe eta datorren larun batean Villarreal hartuko du San Mamesen. Eta Alaves eta Realak ere, beraien partiduak ere jokatuko dituzte ondorengo egun hauetan. Bi taldeak porrotetik datoz, Babazorroek Sevillaren aurka galdu zuten Mendizorrotzan eta Txuri-Urdinek Betisen aurka galdu zuten kanpoan. Bi entrenatzaileek aldaketak iragartzen dituzte hasierako 11koetan. Alabesek sasoia hasiera ona izan arren berehala erreakzionatu nahi du. Kudetek talde osoa du eskuragarri. Patxeko titular izan daiteke atzealdean eta Denis Suarez eta Lucas Boye hasieratik aritzea espero da. Real aldiz presiopean dago. 22 partidatik 4 garaipen baino ez ditu eskuratu azken boladan, eta maiatzaz geroztik ez du etxean irabazi. Lesioak pilatzen ari dira eta Sergio Franciscok Alex Lebabier deitu du zerrendara Sanseko erdilari gaztea. Sí, bueno, por supuesto que mañana es un partido importante. Creo que por responsabilidad y porque creo que todos tenemos ese punto de rabia porque no estamos consiguiendo los resultados. Mañana, por supuesto, que entendemos que es un día para cambiar la dinámica, para dar nuestra mejor versión y para ser competitivos durante 90 minutos que nos hagan conseguir esa victoria que llevamos buscando tiempo. Gaurko jardunaldian, bai Alaves, bai Erreala, garaipenaren premia argiarekin lehiatuko dira. Eskerrik asko, Malen. Zuei. Donostiako zinemaldia Naiz Irratian. Eta gaurko albistegia borobiltzeko esango dugu zinema kontuak ere aipagai ditugula. Sarritan ez da erraza isiltasunari aurre egitea, baina indarkeria matxistari aurre egiteko beharrezko izan ohi da ere, horixe bera apurtzea. Horixe bera egin dute zinema munduko emakumek Donostian ahotsa altxatu eta aurkeztu dute gure ahotsak indarkeria sexualaren aurkako ekintza kolektiboa ere. Esango dugu gure ahotsak ekimenaren bitartez, zehazki, 30 emakume inguruk indarkeria matxista pairatu duten kiden testigantzak ere irakurri dituztela isiltzera behartzen dituen sistemaren aurrean ahotsa altxatzeko saretzeak duen garrantzia ekarri dutelarik lehen planora. Euskal Herri osoan aplikatu nahi duten protokoloa urrirako aurkezte aurreikusi badut ere, honetarako ikerketa bat egin dutela azaldu dute eta datu esanguratsuak eman dituzte. Inkesta erantzun duten pertsonen 40% adierazi du ez dela seguru sentitzen bere lan
inguruan, 43%ak erantzun du indarkeria kasuren bat bizi izan duela lehen pertsonan eta 60%ak indarkeria kasuren bat ikusi duela. Ikusentzunezkoen alorrean lan egiten duen 60%ak onartu du ere, nolabaiteko sexu indarkeriare jasan duela, 82%ak ez du salatu eta 84%ak norbaiti kontatu dio, baina ez du salatu. Eta nabarmendu dute, bagun, kantzelazioaren kulturaz asko hitz egiten dela, baina hau emakumek pairatzen dutela. Beraz, protokoloak martxan jartzea aldarrikatu dute, sexu jazarpenari aurre egiteko zinema munduan ere, gizonek soilik osatutako espazioak saiestea edota errodajetan puntu moreak jartzea eta baita intimitate koordinatzaileak egotea. Eta zineari dagokionez ere, esango dugu, duela 2 hamarkada zinemaldian ikusi zuela Argia, Aupa Etxebeste filmak, data hura gogoan, Zinemira saria jaso dute astearte honetan, filmaren 2 zuzendariak Asier Aldunak eta Telmosnalek. Victoria Eugenia Antzokiak hartu duen Euskal Zinemaren galan jaso dute saria Altunak eta Esnalek. Sara Kozar eta Joseba Paolaza aktoreak izan dira, Joaldunekin hotsarekin eta Peio Reparazena hotsarekin abiatu den ekitaldiaren gidari. Altunak eta Esnalek unkituta jaso dute saria eta eskertu egin diete eman dietenei. Eskertu nahi ditugu saria eman diguten ero hauei. Lehen eskerrak beraientzat eta baita gure harridura ere. Esan dutenez, familian egin dute beti zinema. Bere ibilbidea ezazik Euskal Zinemaren bilakaera ere saritu dela nabarmendu dute. Palestinaren egoera ere presente izan da, eta bihotzez salatu dute Palestina pairatzen ari den genozidio basatia. Lehenik gure elkartasuna adierazi nahi diegu bat eginez Palestinar herriarekin, eta hemendik tanta lortzen dugun itsaso handi bat egitea genozidio hau buka daiten. Gauzak asko aldatu dira urteotan. Aurten, inoiz baino gehiago entzun da Euskara Zinemaldiaren sekzio ofizialean. Hainbat euskal sortzaile ari dira izaten Urrezko Maskorraren leian edo beraien produkzioen aurkezpenetan murgildurik. Sail nagusitik kanpo ere bada euskaraz zerrikusia. Baina 2005 urtean kontuak bestelakoak ziren. Urte luzez etzen euskarazko lanik filmatu gurean. Hain zuzen ere, Aupa Etxebesteren grabaketa mugarri izan zen lantalde teknikoa euskal profesionalez osatzeko. Garai hartan egindakoaren eskerron bezala hartu dute sarituen garaikurra eta euren buruaz gaindi kolektibo bati egindako omenaldi gisa hartu dute. Gertatzen denak gertatu ahala, zuei kontatzeko gaude Naiz Irratian. Gertueneko kontuetatik hasi eta mundu zabalera. Astelenetik ostiralera, eguerdiko 12:00 aurrera, informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz Irratia. Informazioaren aria. Goizeko 9:04 gutxi heltzear daudela, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta gaurko honetan, gurekin dauzkagu Joseba Permatx ekonomilaria eta Ainhoa Etxaide sindikalista. Egunon, zer moduz? Egunon. Ongi? Ongi. Eta zu, Joseba? Korrika eta presagatorria pizka trafiko pizka batekin, baina ondo. Lasaituko gara apur bat erritmoa baretzen, gure albistegian ere pixkat ala ibili naizela ere esango nuke, baina esango dugu, propioki Nazio Batuen Erakundeko asanblada orokorrean Donald Trumpek karkua hartu diela, Palestina estatu gisa onartu duten estatuei haserre hori gehiago zabaldu eta erakundearen beraren
Europaren aldaketa klimatikoaren aurkako mezuen eta migrazioaren aurka ibili da, kontrara bere burua goraipatu du, bere administrazio eredu dela esanaz, eta gainera bakearen Nobel saria ere merezi duela ere gehitu du Trumpek. Israelen eta Benjamin Netanyahuren argudioak errepikatu eta Palestina estatu moduan aitortu dituzten herrialdeak kritikatu ditu gogor Donald Trumpek. Some of this body is seeking to unilaterally recognize a Palestinian state. The rewards would be too great for Hamas terrorists for their atrocities. This would be a reward for these horrible atrocities. Urriaren 7 ezin dela ahaztu eta estatu gisa aitortzea Hamaseko terroristak babestea dela esan du. Nazio Batuen erakundean dauden 193 estatutatik geroz eta gehiago aitortu dute Palestina eta jadanik 157 estatu dira. Horrek Ameriketako estatu batuak geroz eta bakartiago utzi du. Hamasen eskariak aitortu beharrean bahituak berehala askatzeko eta negoziaketetan bake proposamena onartzeko eskatu du Trumpek. Egiari zor bakeen negoziaketetan ziren ordezkari ia denak hil egin dituzte. Baituak askatzeko prest dago Hamas, beti ere Gazako erasoa gelditu eta handik alde egiten badute soldadu sionistek. Akordioa iriste hartzen aldiro Netanyahuren sabotajea etorri da, 10 baitu askatu eta laguntza humanitarioa sartzeko tratua egin zuten, baina Israelek ez du bete eta lurreko erasoaldia etorri da. Ordubeteko hitzaldia egin du Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak eta Nazio Batuen erakundearen arauak etengabe urratu ditu bai barruan eta bai kanpoan ere. Gaineratu du munduko biztanleak berari Nobel saria emateko desiatzen daudela. Por eso Hamasek eskertu egin du estatu palestinarra aitortu izana herrialde askok, baina okupazio sionista mantentzen den bitartean erresistentzia armaturako eskubide osoa duela esan du. Entzun dugu Donald Trump anekdota ere egontzan, bere prompterrak ez zuela funtzionatu, heldu zirenean ere Nazio Batuen erakundeko egoitza nagusi horretara eskilarek ere ez ziotela funtzionatu, baina bereziki mamia garrantzitsuena. Eta mamiak Palestinarekin lotura sendoa izan zuen, kritikak ere, Palestinaren aitortza egin duten estatuei, eta, jakin nahiko genuke, ea ze iritzi duzuen, askotan bereziki, egun hauetan, apur bat ere zalantzan jarri delako Palestinaren aitorpena, hor lurrean bertan zertarako balioko ote duen galdetuaz, baina, Donald Trumpek hau gustuko ez baldin badu ere, zerbaitengatik ere izango den seinale ere izango da, Joseba? Bai, nik uste dut baietz, ez? Nik uste dut batzutan ere adierazpenei eta berdin zaite diren edozein instituzio edo kasuan adibidez, ez? Unibertsitate edo kasu honetan, ez? Estatuen aitortza eta horren inguruan erabakiak hartzea nik uste badutela garrantzia. Azkenan ere, poliki-poliki giro sozial eta politiko berri bat sortzen ari delako, nun nik uste dut nabaria den ere, maila batean, beraien indar erakustaldiarekin jarraitzen ari diren hori nabarrena da, eta gaur bertan, uste dut ez, flotillaren kontrako erasoak egon dira, eta ez dut uste ere azkeneko asteetan, berriek diote, bai Gaza eta bai Cisjordaniaren kontrako erasoek jarraitu dutela, baina egia da ere poliki-poliki nazioartean sortzen ari dela Israelen eta Gazan egiten ari den genozidioaren kontrako uholde bat, ez? Horrentxe bertan esaten zen uste Telmo Esnale zela, ez? Tantaka, ez? Osatzen ari den itsasoa. Eta nik uste dut horri garrantzia eman behar diogula, ez gaude hitz egiten ari azkeneko 12 hilabetetan edo 2 urtetan martxan jarrien gerra batetaz, baizik eta hamarkadak dirauen egoera batetaz hitz egiten ari gera, hori ez da egun batetik bestera buelta ematen are gehiago, ez honen atzean dauden interes ekonomikoak ikusita, eta nik uste talde horretatik positiboki baloratu behar dela, bai orokorrean, bai Euskal Herrian eta mundu maila martxan jartzen ari dian era guztietako ekimenak, eta baita ere, nolabait Palestina, estatu ez dela, aitortzeko prozesu hori. Ez da, nik uste dut horrek, hain zuzen ere, Trump bezalako personaiei molestatu edo
edo gaizki hartzen dutela, eta horrek nik uste dut justifikatzen duela bide honetik goazela, ez. Hortik haratago, eta honekin bukatuko dut, ez, Ainhoari paso egiteko, nik uste dut ere Trumpen atzoko adierazpenak edo atzoko diskursoa Palestinatik haratago benetan larria dela, bai aldaketa klimatikoaren inguruan, bai Europaren inguruan, eta oroar, ez, adierazi zituenak adierazteagatik, eta uste dut benetan hausnartu arazi egin behar digula, munduaren egoeraren inguruan, eta kasu honetan munduko potentzia nagusietako bat den presidente batek halako adierazpenak egiten nun eta honun, ez telebista batean edo zein egunetan, baizik eta horrek duen solemnidade eta duen garrantzi politikoa kontuan hartuta ez. Bai, nik orain Josebak utzi duen puntuan hartuko duz, iduritzen zait momentu honetan urgentzizkoa eta garrantzitsuena Gaza dela, zalantzari gabe, baina egia da ere ikusten ari garela gauza gehiago dagoela jokoan, ez? Eta beharrezkoa dela ikustea Trumpen aurrean estatua guztiak buru makurtzen ez direla. Eta iduritzen zait hori beharrezkoa dela guztien aldetikan ikustea, ez? Eta beste bat da, hau aspalditik badator ere, hauzitan dagoela Nazio Batuen papera, zein dar duen benetan Bigarren Gerra Mundiala eta mundu gerratea eta gero finkatu zaion helburuak betetzeko zein dar duen, eta zentzu horretan Trumperi aurre egiteko marku bat bada, edo mugak daudela Trumperi esateko leku bat bada, gaitzerdi ikusten ari garelako, Josebak esan duen bezala, hau gelditzera etorri den bide bat dela, ez? Eta estrategia bat da, lerro bat da, eta segurazki botatzen ditu naztakeriak ez dira egun beteko, baina mugak guztion artean jarri beharko ditugu. Estatu jarri beharko dituzte bereak, herritarrak borrokatu beharko ditugu gureak, baina nazioarteko erakundeek jokatu beharko dute, paper bat jokatu beharko dute bere burua egoera berri honen aurrean, ez? Eta gero, esandakoaren gainean, egia da ongi etorria, guztioi gelditzen zaigu ze mugak dituen zalantza hori, baina egia da nahikoak ez badira ere beharrezkoak direla horrelako adierazpenak. Beharrezkoak dira Israel isolatzeko, baita politikoki bada ere, jakinda ere Estatu Batuak bere alde beti edukiko duela eta isolamendua beraz nahiko hankamotza izango dela. Nire ustez beharrezkoa da ere momenturen batean konponbidea eraikiko bada horrek, oinarri politiko batzuk, babes batzuk eta behar ditulako, zalantza palestindar herriak ze punturaino irakurriko dituen, eta batez ere Hamasek ze punturainoko irakurriko dituen, beste gatazka batzuetan egin diren akordio edo adostasunekin islatuz, ez? Eta honetan eri Sahara etortzen zait burua, aspaldikoa da bere autodeterminazioko bidearen aitortza, eta badakigu nola doan, ez? Eta Palestinako egoera ez da duela 3 urtetakoa, oso atzetik dator, ustetzen hasia zegoen, nazio arteak bazuen Palestinaren aldeko jarrera nola baitekoa, eta hor zauden, ez? Horrek eraman zuen besteak beste urratsa egitera, orduan, mugak hor daude, zalantzak hor daude, baina norabide honetan egin behar dira urratsak. Beraz, guri tokatzen zaiguna da, mobilizazioen bidez, presioa egitea, urrats hauek balioa eduki dezaten eta pizkanaka bide bat egiteko aukera eman dezaten. Hain zuzen, aipatu genezake, egoera gatazkatsu honen bueltan, aldarrikapen nagusietako bat ere badela, Israel isolatzea, konplexua izango da hori, Ameriketako estatu batuekin, baina zentzu horretan ere, Espainiar estatuak neurri ezberdinak ere proposatu zituen. Ministroen kontseiluak astearte honetan Israeli armak enbargatzeko eta Palestinako lurralde okupatuetatik datozen produktuen salerosketa debekatzen duen dekretua onartu du, enbargoa osoa izango zela iragarriarren, dokumentuak interes orokor nazionaleko salbuespenak ere egon daitezkela jaso du. Hain zuzen, exekutiboak urratsi irmo eta intzindaria dela esan du, baina Palestinarekiko elkartasun taldek hainbat salbuespen ahalbidetzen dituen iragazki bat dela ere esan dute, neurri zorrotzauak eskatuz. Consolidación del embargo total de armas a Israel.
La prohibición de las exportaciones con destino a Israel y de las importaciones. Dekretuak ez du debekatzen hegazkin ala itsasontziak material militarrekin portu eta aeroportu Espainiarretik igarotzea, salbuetxeak daude baita ere Ameriketako estatu batuek Espainiar estatuan dauzkan baseak ala dagoeneko Israelgo industria militarrari esleitutako kontratu ezberdinak. EH Bilduk zein Podemosek dekretua kritikatu dute, Israelekin harreman oro hautsi egin behar dela eskatu dute Mertxe Izpuru eta Jone Belarrak. Debería de ir más allá de tomar decisiones muy concretas y muy contundentes en el tema de las sanciones económicas y comerciales, ruptura de relaciones con Israel en todos los ámbitos. Que incluya el tránsito de armas a través de nuestros puertos. Ese embargo tiene que afectar también, por supuesto, a las bases norteamericanas en suelo español y, desde luego, tiene que afectar a la compra de armas de empresas españolas que son filiales israelíes. Filialak ala Ameriketako estatu batuen basekin, ez dakit, berdin geldituko era, akaso? Ainhoa? Bai, pues ez dakit berdin, osea, balio, ez gaude leku berdina, ez duela hilabete bat edo duela hilabete terdi, ez dauden horrelakorik, eta beraz, eztabaida zan gehiago gure artean sortzen zuen egonezinak, urratsik ez ikustea, eta sortzen zuen frustrazioa, mobilizazioetan egon, eta Gazan Gazari buruz agendetan ezarrez mugitzea, ez? Orduan, politikoki mugitu dira, orain, egia da ez dirudiela eraginkorrak, hartu direnen neurri ekonomikoak oso eraginkorrak izango direnek, edo ez bederen, egoerak eskatzen duen urgentzia horren gainean, ez? Ni oso adierazgarria iduritu zitzaidan pasadan astean, esnatu ginen bazirudien Europar batasunak, ez dakizen neurri, ez dakizen bat urratxe emango zituela, eta eguardirako dena ziren proposamenak, dena ziren gauza estatuetan aztertu behar zirenak, eta denak dire azkenean interes ekonomikoen arabera, beraz, merkatuaren arabera mugituko dira gauzak, ez dut. Nik uste dut oso mugatua dela. Joseba? Bai, nik leheno aipatu dut, nik uste zalantzari gabe egiten diren ekimen hor, eta oraintxe bertan ere entzuten genituen kritikak, eta Ainhoak esaten zuen bezala, bere mugak dituztez. Nik aldiz, ikusiko nuke prozesua bezala, oraintxe bertan Ainhoak esaten zuen bezala, nun geunden duela 2 hilabete, edo nun geunden duela urte bete. Nik uste dut norabide horretan, batzuk urratsak hartzen, edo urratsak ematen dituzte, eta beste batzuei tokatzen zaigu, nolabait tiraka egiten jarraitzea, hain zuzen ere urrats gehiago eman daitezen, ez? Eta horretarako nik uste dut, funtsezkoa dela, ez? Herri mobilizazioa eta ekimen sozial ezberdinak martxan jartzea eta garatzea, eta nik uste dut funtsezkoa izango dela, bai ekonomikoki, ez? Orain komentatzen lege ginen, dekretua bezalakoa, edo horreko astean EHUk hartzen zuen erabakia bezalakoa, hori mundu mailan poliki-poliki, ez? Azten baldin badira horrelako neurriak, nik uste dut poliki-poliki ere izan dezaketela bere ondorioa, eta lehen esaten nuen bezala, nik uste dut, poliki-poliki sortzeak giro bat, albideratu dezakena, kontundenteagoa eta erabakigarriagoa izan daiteken ekimenen bat, ez? Nik uste talde horretatik, lehen aipatzen genuen, ez? Palestinaren aitortzarekin batera, Kolonbiako presidenteak martxan jarri duen nazioarteko ekimena, ez? Nolabait ONU gaur egun dagoen bloke hori gainditu, eta ONU berak, ez? Neurri batzuk hartzen hasi dadin, nik uste dut, nolabait garrantzitsua izan daitekela, ez? Eta zentzu horretan uste dut giro honek asko laguntzen duela, hain zuzen ere, nolabait, berak proposatu duen ekimen horrek, besak jaso ditzan, eta horrengo astetan, edo horrengo hilabetetan, mugimendu erabakigarriagoak eman daitezen, ez. Joko dugu Gustavo Petroren proposamen horretara, Nazio Batuen erakundearen biltzarraren testu inguruan oso kritiko izan da, eta proposamen propioare gauzatu du Palestinaren askapenerako. Segurtasun Kontseiluaren baitan indar armatuak eta ejertzituak batzeko deia egin du. Por eso invito a las naciones del mundo y a sus pueblos sobre todo, como parte de la humanidad, a unir ejércitos y armas. Hay que liberar a Palestina. Invito a los ejércitos del Asia, de los pueblos eslavos que derrotaron con tanto heroísmo a Hitler, a los ejércitos latinoamericanos de Bolívar, de Garibaldi, que también tuvo uno en Italia,
de Martí, de Artigas, de Santa Cruz. Ya sobran las palabras. Es la hora de la espada, de la libertad o muerte de Bolívar. Hitzak soberan daudela ere esan du. Orain artean aipatu gabeko aukera ere badau. Zaila, konplexua, noski. Israelek barean daukalako Ameriketako estatu batua, baina interbentzio bat ere. Nola ikusten duzu hau? Bueno, nik esango nuke kasu honetan berak zioen, ez? Hitzak soberan daude, ekintzei eman bertzaio garrantzia. Egia da, ez? Proposatzen ari dena hitzen bitartez hori dela, baina egia da ere, ez? Maila batean proposatzen ari den edo Petrolen gobernuak edo presidentzia martxan jarri duen nazioarteko ekimena da, batetik 377 erresoluzioa martxan jartzea, eta beraz, ONUk hain zuzen ere blokeo egoeratarako, martxan dituen prozedura kontuan hartzea, eta beraz adieraztea ONU berak badakiela, momentu zehaz batzuetan olako blokeoak egon daitezkela bere gobernuan, eta beraz blokeo horiek gainditzeko aukera legalak ere badaudela, beraz maila batean topatu gaitezke egoera batekin nun nazioarteko atxikimenduak edo aitortza gora doazen, baina sensazio batekin zer egiten dugu, beste batzuk inposatzen duten blokeo horren aurrean. Nik uste dute Petro eta bere iniziatiba esaten ari dena egoera hori aurreikusita dago nun bertan, eta badaude aukera, gain zuzen ere blokeo egoera gainditzeko, beti ere gerra egoera batean baldin bagaude, eta honok hartu behar baldin baditu erabakiak, hain zuzen ere gerra egoera horiek gainditzeko. Eta egoera horren barruan noski, kokatuko litzateke indar armatuaren aukera, baina nik uste dute ekimenaren helburua noski izango litzateke protekzio zibila hain zuzen ere Gazaren, herritarren zaintza hori bermatzea edo beraien segurtasuna bermatzea. Nik uste horri eman behar diogula garrantzia, diplomazia momentu honetan, martxan jarri den ekimen bezala, eta berak esan duen bezala, hitzetatik haratago, urrengo asteetan edo hilabetetan, hitz hoiek, adierazpen hoiek, ekintza konkretuetan bilakatu daiteken ekimen bat den neurrian. Aina? Bai, niri asko gustatu zitzaidan atzo Petroren hitzak iduritzen zaidalako Trumpen aurrean urrats bat eman zuela, ez zuen bakarrekan Palestina hitz egin zuen ere Venezuelaz, eta Hego Ameriketan egiten ari denaz, eskatu zuen epaitzea, iduritzen zait urrats bat, ez? Nik gero ja geopolitikan galdu egiten naiz, eta ez dakit Kolonbiak jarrera hori edukitzea zerrekarri dezaken. Baina ulertuta lehen Joseak esaten zuen bezala, prozesu bat diskurso honetan eta hitzak direla kontutan hartuta, beraz den esandakoak balio du, bai dago jauzi bat, ez bakarrik bide bat proposatzen duelako, edo proposamenagatik, baita ere hitz egiten du de liberar Palestina, ez du bakarrekan hitz egiten Palestina estatua aitortzeaz, eta konponbidea adostu posible baten aukeran, ze nun kokatuko litzateke Kolombia, hitz egiten du liberar, baina gero ere oso interesgarria iduritzen zait, interpelatzen dituela, orain arte isilik, edo bederen nik ezagutzen ez ditudan jarrerekin dauden estatuak, ez? Hitz egiten du Arabi herrialdeetaz, Europako beste herrialde batzuetaz, han bilkuran zauden herrietaz, ez? Beraz, interesgarria iduritzen zait, baztertzeko edo erakatzeko bidea izango delako, baina horretan nik ez dute modeldu egiten naiz, baina baita adierazpenen eta diskurtsoen honetan nire ustez aurrera urrats bat. Eta gero lehen ahaztu zaidanak, ari gara Israelen isolamendu politikoaz, nazio artean horrek duen eraginaz hitz egiten, jakinda estatu batuen laguntza babesa neurri gabea duen bitartean, hori hankamotza izango dela, baina gustatuko litzaidak jakitea Israeldarren artean mugimendu guzti hauek zein eragin duten, ez? Azkenean Netanyahu mugituko da, ekonomiko kitoten basaio, eta ez dut uste motzen horrela geldituko denik, baina ez da gize punturaino ere beharrezkoa izango da Israeldarrak guzti honen aurrean urrats bat egitea. Badakigu mobilizatzen direla, baitutak daudenen askatasunarako, baina Netanyahu erabesten duten bitartean guzti honetan, ez da gize punturaino ere, bideragarria den bera bakarrik kanpotik mugitzea, ez?
baina horren inguruan, ekuazio horretan, nire ustez bada garrantzia duen pieza bat, baina nik ez dakit zer den han mugitu dena azken asteetako nazioarteko diskurtsoekin. Goizeko 9:04 dira, azken orduko albistak nabarmendu beharra ditugu, eta horien artean, besteak beste esango dugu, bueltan dela Jimmy Kimmel. Zehazki, kritika egin dio Donald Trumpi bere itzuleran, adierazpen askatasunaren aurka egitea egotzita. I posted a message on Instagram on the day he was killed, sending love to his family and asking for compassion, and I meant it, and I still do. Nor was it my intention to blame any specific group for the actions of what it was obviously a deep... Zaloa dila, egunon. Egunon Peia eta egunon entzuleok. Kimmelen gaueko programa ezagunak Nexstar eta Sinclair konpainian boikot partzialari aurre egin behar izan dio. Izan ere, Ameriketako Estatu Batuen kanal horietako 50 baino gehiago kontrolatzen dituzte, eta ez zuten gaueko programa emititu nahi izan. Bere irekiera bakarrizketaren zatian Trumpi kontra egiteko aprobetxatu du Jimmy Kimmelek, kazetariak seinalatzeagatik eta prentsa askatasunaren aldeko alegatua egiteagatik eginda. Ohartarazi zuen Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak aukeratu egin nahi duela zein berri diren zuzenak. Argi utzi nahi izan du ere, bere asmoa ez zela gazte baten heriotzaren inguruan barre egitea. But I do want to make something clear because it's important to me as a human, and that is, you understand that it was never my intention to make light of the murder of a young man. Hoxek nabarmenduta egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon Peia eta egunon entzulei ere, guazen asteazken honetako aurre ikuspenekin. Egiarizor fundazioak antolatuta Guardia Zibilaren kasernan torturapean hildako gurutze iantzi urnietarra gogoratuko dute. 32 urte eta gero, egia justizia eta oroimena aldarrikatze aldera. Memoria kontuekin jarraitzeko Nafarroako parlamentuan mozio aurkeztuko dute Memoriaren Nafarroako institutuari hainbat herritako hilerrietako paneletan informazioak zuzendu eta eguneratu ditzan eskatzeko. Eta erorien monumentua eraistearen aldeko elkarte memorialisten elkarteak prentsaurrekoa emango du manifestazio bat deitzeko. Bestalde, politikaren munduan kolda auziaren inguruan bilduko dira Nafarroan bilduko da ikerketa batzordea, ondoren Nasubin sari buruz ere hitz egingo dute. Gipuzkoako Aldunditik Jose Ignacio Asensiok Geka Kantauri itsaso aurkeztuko du, 40 gizarte enpresa, zientzia eta erakunde eragile baino gehiago bilduko dituen aliantza urdin handia eta ekonomia gaietan gainera herri ekimen legegilea izpide, baita ere Gipuzkoako egoitzen greba Suntsundegi Nafarroako parlamentuan edota eudelen enplegu eta tokiko garapen planak. Gainera, Osakidetzako mahai sektorialean psikologoen edapena jorratuko dute. Kulturari dagokionez, komentua kultur topagunea, hobeto esan da, inauguratuko dute Zumaian, eta amaitzeko zinemaldiaren inguruko aipamenak ere ez dira gutxi izango, gainera gaurkoan deialdi berezi bat izango dugu arratsaldeko 6:30 Donostiako Okendo plazan, Genozidioa Stop Cinema with Palestine manifestazioa. Gainera, Tabakalerako langileek ere elkarretaratzea egingo dute eguerdiko 12etan Gazaren alde. Guztio jakin gaditzen gara, eskerrik asko itxaso. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik. Bai, Peia, ibilgailu askoren arteko istripua egonda, N627 errepidean, 15 kilometroan sondikan, Galdakaoko norantzan, orain dela ordu bete pasatxo, bi errei daude itxita eta autopilaketak gehituz doaz. Dibili bertatik igaro berri izanez gero, eguraldiari dagokenez esango dugu, une honetan Donostian 12 gradu dauzkagula, bedera 10 gradu berriz Iruñan, Gasteizen 8 gradu, Donibane Garazi eta Maulen 9 gradu, eta Baionan berriz 11 gradu, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Erabat egonkortu ezinek ibiliko da eguraldia asteazken honetan ere. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina goizean zehar hodeigune ilunauak agertuko dira Kantauriar isurialdean, eta bertan tarteka euri zapaladaren bat edo beste izango dugu. Ez askorik ezala ere, eguerdi alderako gainera atertu egingo du eta ostartetxo batzuk zabalduko dira. Aldiz ego isurialdean hodeiak eta ostarteak eta eguraldi atsegina nagusituko dira goizean goizetik. Arratsaldeko lehen orduak lurralde osoan nahiko politiak izango dira, ostarte politekin, bereziki ego isurian, azken orduetan hori bai berriro ere hodeiak ugarituko dira Kantauriar isurialdean,
eta ez da baztertu behar bertan euri pixka bat egitea ere. Haizeak goizan aldekorantzen joko du, hego ukitu batekin kostaldean, arratsaldean lurralde osoan ipar-mendebaldekoa nagusituko da eta bolada zakarrak utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek behera egingo dute eta goiza hotza izango da, minimoak 3 eta 11 gradu bitartean errendetuko dira, maximoak antzeko kokatuko dira edo litekeena da hego isurialdean zertxoa gora egitea ere, Kantauriar isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean errendetuko dira maximoak eta hego isurian 15 eta 20 gradu bitartean, temperatura freskoenak Kantauriar isurialdean barnealdean emango dira, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Bat gatoz zure irrika zuri gorriarekin, eta San Mamesen atletik anima dezazun, gure tranbiaren eta metroko 3. linearen zerbitzuak eskaintzen dizkizugu. Ordutegiak web orrian eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gozaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 944-865-500 telefonoan edo 3wbikoitz.talasoterapiazelai.com webgunean. Etxean ordena gustatzen zaizu, Alkainen neurrira egindako armairuak diseinatzen ditugu. Nahi duzun irekiera motarekin kolore eta material desberdinetan. Eta jantzigelak ere egiten ditugu. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Dena bere lekuan egon dadin eta zure armairuetan ahalik eta erosotasun, funtzionaltasun eta estilo handienaz goza dezazun. Bai, Alkainen! Euskal Kostaldeko Geoparkea, patxadaz ezagutu nahi? Deskubritu ezazu oinez, Geoparkeko birari esker. 3 etapa, 3 herri eta munduan bakarra den flixa. Debako, Mutrikuko eta Zumaiako itsaslabar eta mendi ikusgarriak zain dituzu ibilaldia aztezin batean. Sartu geoparkea.eus helbidean eta hasi abentura prestatzen. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9:12 hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren aria saioko analisi mailan, gaurkoan Ainhoa Etxaide eta Joseba Permatxekin, eta aurre ikuspenetan, aipatu dugu, besteak beste Koldo auziaren bueltan, gaurko honetan Nafar parlamentuan batzordea egongo dela, ikusi beharko dugu, ea zer nolako eragina izan dezaken bertako bilkura horretan, gaur gara egunkariak dakarrena, baino bestelako kontuak ere aipagai dauzkagu eta aipatu beharra dugu, besteak beste Maderas de Llodio enpresako langilek greba mugagabea hasi dutela, enplegu erregulazioko espedientea mantentzea erabaki duelako enpresak. Honen ondorioz, lantegiko 151 langiletatik 39 kaleratuko dituzte. Joan den astean, langilek 2 greba egun egin zituzten, baina enpresak kaleratzeak mantendu izana dela eta greba mugagabea hastea erabaki dute. Haserrea erabatekoa da langileen artean. Enpresa batzordeak salatu du gainera, enpresak produkzioaren 40% beste lantegi batzuetara eramateko asmoa duela eta gurrek Laudioko eta eskualdeko lantegiaren etorkizuna arriskuan jartzen duela. Langileen ordezkariek adierazi dutenez, kaleratzeak ez dira justifikatuak ekoizpen edo antolaketa arrazoiengatik, baizik eta onura ekonomikoak bilatzeko hartu den erabakia dela giza kostua kontuan hartu gabe. Horren arira, langileek Eusko Jaurlaritzari, Arabako Foru Aldundiari eta tokiko erakundei eskatu diete deslokalizazioaren aurka jarduteko, baina salatu dute erakundek ez dutela ezer egin. Eta Ramiro Gonzálezek Aiare aldeari ere
eskaini dio herrialdearen egoeraren hitzaldiaren zati bat, propioki lurraldeko industria motorretakoa dela argudiatuz. Diputatuak aitortu duenez, ez da urte hona izan Laudioko industriarentzat, lehenik eta behin Guardian enpresaren itxiera eta orain berriz Maderas de Llodion iragarritako enplegu erregulazio espedientea. Todo lo posible para garantizar la continuidad de la empresa. Activaremos conjuntamente con el Gobierno vasco todos los instrumentos de los que disponen las instituciones, todos para lograr la continuidad de Maderas de Llodio. Gatazka honetaz gehiago jakin nahi dugu, eta horretarako Iraia Kamra lankideak Galder Barbado elkarrizketatu du Maderas Llodio enpresako bergina. Galder Barbado gaur gurekin daukagu, egunon? Egunon. Gaur greba mugagabearen 3. eguna da Maderas de Llodion, nola hasi da goiza? Ni gaur ez naiz joan goizean, baina, hotza ari dira pasatzen egun hauetan. Baina, langileak, momentuz ez da inor sartu lanera, badago produzioa eta egunean, eta, langileak motibatuta eta indartsu. Nolakoa da giroa lantegiko langileen artean? Kezka giroa, ez, batez ere. Ikusten ari garelako, azkenengo esperientzia Guardian daukagu, ez, duela hilabete batzuk, eta ari gara ikusten, nola ez dela bakarrik Madera Guardian edo ez, nolako enpresa, baizik eta ari direla, eskualdea gutxinaka desmantelatzen, ez? Eta, ikusten ari dira, beraiek direla urrengoak, ezta? Pizka giroa hori da, ez? Baina, bai egia dela, ikusten ari garela bai, zein den bidea, ez? Eta bidea, naiz eta gogorra izan, hau dela, ez? Kalera ateratzera eta borroka egitea eta batasun hori, ez? Asteleneko eta atzoko grebagunetan zein izan da langileen erantzuna eta parte hartzea, eta enpresaren aldetik badago inolako erreakziorik? Astelenetik, pasaren astean bi egun egin zituzten greba, eta astelenetik gaur arte bai, onden erantzuna oso positiboa izan da, eta, esan dudan bezala hori, produkzioa etenda dago guztiz, erabat, eta egia itxita dago. Astelenean, orain negoziazio prozesu horretan daude, eta astelenean bilera ukizuten enpresako abokatuekin, eta dirudienez, enpresaren jarrera oso argia da, ez? Produkzioaren 40% eramatea, eta kaleratze kolektibo hori mantentzea. Entzun dugu Arabako diputatu nagusia Ramiro González Aiaraldearen egoeraz mintzatu dela, eta Maderas de Llodio aipatu duela eskualdeko industria motorretako bat bezala. Zuen ustez baliagarria da Ramiro Gonzálezek esandakoa edo proposatutako laguntza hori? Entzuten dugun bakoitzean, Ramiro gure eskualdeari buruz hitz egiten, ikusten dugu nola egiten dituen promesa faltsuak, ez? Oso oraingo kontua da, Guardianekin gertatu zen, ez? Nola, esaten zuen hasieran itxiera galaraziko zuela, gero labea behar bezala itxiko zuela, ez bata ez bestea, ez? Eta gero entzun izan dugu bai, horren ondoren, proiektu berri bat zegoela hor proiektatuta. Eta atzo bertan ere entzun genuen, ez? Baina, hemen badakigu errealitatea zein den. Saiatzen ari dira instituzio eta komunikabide ezberdinetatik, ez? Aiaraldea proiektatzen, edo Aiaraldearen arazo hau proiektatzen, eskualde gatazkatsu bat izateagatik, inbertsioa joaten direla edo enpresa joaten direla, baina hemen badakigu zein den errealitatea. Hemen jendeak ez du sinesten, badaki zein den errealitatea. Enpresak 39 langile kaleratuko dituela iragarri du. Zuek ordezkari modura zer azalpen jaso duzu erabaki honen inguruan, zer argudiatu dute? Beraiek argudiatzen dituztenak dira galera ekonomikoak. Hor kaleratzea planteatzen duten momentuan, sindikatuetatik planteatzen dutena edo momentuz jaso dutena,
dira erabaki enpresarialak direla, ez? Osea, ez da erabaki ekonomikoa, da erabaki enpresarial bat. Hau talde handi bat da, Logroñon daukana egoitza, eta beraiek egiten dituzten kalkuloak dira, talde osoaren kalkulo batzuk, ez daudena gure ustez inolaz ere justifikatuta, eta horixe, hori da pizka bat daudena ere orain negoziatzen bai gainean, ez? Osea, zeintzuk dira arrazoi horiek, eta beti komentatzen duguna, ez? Enpresa batek etekinak ematen dituenean, beraien artean banatzen dituzte, baina pizka bat txarto duanean, ordaintzen dugu beti langileok, ez? Jakinarazi duzu eta zuk ere orain azpimarratu duzu produkzioaren 40% beste planta batzuetara eramateko asmoa dagoela. Zer informazio duzu horren inguruan? Guk ez daukagu informazio gehiagorik. Guk, Sosai Araldeatik bai bilera ezberdinak egiten ari garela enpresa komitearekin, baina enpresa komiteak guri helarazten diguna da, berri hau guztiz bapatean etorri dela, esaterako uztaila amaieran lan hitzarmena negoziatzen ari ziren, normal, inkluso aurrerapen ezberdinak ari ziren ematen, eta irailaren batean, enpresa jakinarazten du guzti hau, bapatean, eta bide oso arraroetatik, ez ofizialetatik. Orduan, ikusten da pixka bat ere, enpresaren asmoa zein izan dugu. Gainera, beste instalazio horietan lan egiten duten langileek baldintza okerragoak dituztela aipatu da, zer dakizue honi buruz? Badakigu, azkenean Euskal Herrian dauden lan baldintzak, ez? Egon diren borroka ezberdinengatik, igual estatuko edo beste estatu batzuetako langileenak, baina hobeagoak direla, eta azkenean olako talde handiek egiten dutena hori da, ez? Produkzioa eramaten ari dira, lan baldintza asko okerragoak dituzten tokietara, ez? Azkenean errentagarriagoa delako beraientzat. Esango zenuke enpresak kostuak murriztu nahi dituela langileen kontura? Noski hori argi eta garbi, bai. Greba mugagabea martxan dago, zein da aurrengo pausua zuen aldetik eta zein babesari zarete jasotzen? Gaur bertan eskualdeko enpresa komite ezberdinak joango dira piketera. Badago egunero piketeak daude txandaldaketetan, naiz eta ez den langilerik lanean, baina hori gaur esan bezala hori enpresa komite ezberdinak doaz, bihar manifestazio bat egingo da eguerdian Laudioko plazaraino, ostiralean 9:30 aldera edo, 10:00 bilera dago berriro enpresaren abokatuekin, eta hor planteatzen ari garena enpresa komitearekin batera bai da, nolabaiteko mobilizazio bat erakusteko enpresari zaudela ados eta halako asuntoak ez direla ongi etorriak gure eskualdean, ez? EPEak aipatzen ari zara, datak aipatzen ari zara, bai grebaren garapenerako eta baita enpresaren prozedurentzat ere, zeintzuk dira zuretzat datozen egunetako gakoak? Gakoak dira, guk ikusten duguna da, eskualdearen elkartasun hori aktibatzea, ez? Azkenean egon diren azken urteetako langatazka ezberdinetan ikusi dugu eskualde hau sektore ezberdinetatik aktibatzen denean eta kalera ateratzen denean gauzak lortzen direla, ez? Eta, momentu honetan badakigu zaila dela, ez? Azkenengo urteetan kolpe asko jaso izan ditugu eta badago nolabaiteko kezka edo resignazio sentimendu bat, baina olako kolpeak datozenean eskualde honek eskarmentua du eta
eta bueno, kalera ateratzen da, ez? Eta guretzako momentu honetan klabea hori da, hori guztia aktibatzea eta berriz ere sektore ezberdinetatik bultzada hori ematea langileei, ez? Xietasun guzti hauekin geratuko gara, mila esker Galder Barbado gaurkoan gure izatagatik. Vale, zuei bai. Hortxe, Galder Barbadok gaurko honetan, maderas jodiori buruzko lan gatazkan eskaini dizkigun xetasunak, eta, bueno, ezakit, jarraipena ere bada iraganden urtean hitz egin genuen enpresa itxiera askotaz, gehienak ere industria arlokoak, Ainhoa, hain zuzen kexu dira langileak esanez, enpresak produkzioa Euskal Herritik kanpo dauzkan beste planta batzuetara eramango dituela, Galder Barbadori ere iraiak galdetu dio, akaso garestiagoa da gurean ekoiztea lan kostuak direla eta hau kontu garrantzitsua da enpresentzat hemendikan sortu da lan gatazka hau, akaso? Noski kontu garrantzitsua badira langostua, bestea da zein neurritan utzitzen zaien enpresei beraiek erabakitzea zein den lankostu onargarria eta zeintzu diren hartu alditzazketen erabakiak beraientzat lankostuak beraiek lankostuak gutxitzeko, ez? Egia da, deslokalizazioa pasadan urtean askotan hitz egin genuen, zoritxarrez, hainbat enpresaren egoeraz egokien hitz egiten, eta egia da ez dela kasu isolatu bat, eta egia da beste eskualde batzuetan ere horrelako antzeko egoerak eman direla, ez? Niri burura etortzen zait adibidez Urola edo sakana bat, baina nik uste dut aiaraldeak baduela berezitasun bat bereziki utzikeriz ari direlako instituzioak jokatzen, ez? Horrelako gatazka baten aurrean, eta hainbat enpresa ixten ikusi dituen herriaren aurrean, Ramiro Rodríguezek enpresaren bideragarritasunaz hitz egitea da kaleratzenekin jarratzea. Hori horrela da, batez ere enpresak bideragarritasun hori jarri duenean aitzaki bezala, datu guztiak erakusten badute kontrakoa dela, ez? Eta ez da bakarrikan nik Galderrekin guztiz ados nago, gizon honen hitzen balioa langileen begietara oso eskasa edo inolakoa dela, ze beste batzuetan ez du hitza bete, baina iduritzen zait zerrez egitea, baina gainera momentua baliatzea langileei eta sindikatuak interpelatzeko, esanez, eskualde oso gatazkatua izan delako, gertatzen ari dela hau, badaukalako zigor puntu bat, edo erabaki politiko puntu bat, nire iritziz, ez? Berriro diot, sakanen ikusi dugu, Urolan ikusi dugu, birmoldaketa prozesuak izan daitezke, baina eske, laudi hori begira, herrialdeko instituzio nagusien aldetikan, ez da ikusten inolako urratsik, ez hor gertatzen ari dena gelditzeko, ez da garai berri batek eskatzen duen bide bat egiteko, ez? Ez daki zeintzu diren inbertsioak, ez daki zeintzu diren alternatibak, besterik gabe enpresekin lerratzea eta bide batez langileen gain ardurak jartzea, nik uste dut bereziki larria dela aiaran gertatzen ari dena. Joseba? Bai, nik bereziki bi deia azpimarratu nahiko nituzke, ez bata pixka bat lotuta maderas de jodioren eta aiarako errealitatearekin eta dituen ondorio lazgarriekin azkenan hitziten ari garelako, ez? Erabakia bururaino eramango balu enpresa, ez? Kasik 40 persona geldituko zirela langabezian, jadanik oso eskualde, ez? Eraso handiak edo ekonomikoki ere, ez? Itxialdi garrantzitsuak izan dituen eskualde batean, eta beraz guzti horrek nola egiten duen, familia horietan, persona horietan, eta eskualde horretan. Eta nik uste dut ezin dugula astu, bestela nola baitez,
orain bigarren puntuan egingo dudan bezala, sartuko naizelako igual irakurketa ekonomiko orokorrago batean, baina uste dut lehenik eta behin azpimarratu behar dugula ekonomiaren helburua edo politika industrialaren helburua izan beharko lukela hain zuzen ere, personen eskualdeen eta lurraldeen onura eta ongizatea bilatzea, ez? Eta nik uste dut importante dela lehenik eta behin realitate hori azpimarratzea. Osea, momentu honetan gu hemen hitz egiten ari garen bitartean, pertsona batzu, langile batzuk ari dira bere lanpostua borrokatzen gelditu daitezkelako langabezian eta horrek beraien bizitzan izan dezaken ondorio guztiekin. Bai beraientzat eta bai bere eskualdeentzat, ez? Eta uste dut hori ezin dugula inondik ere burutik kendu, ez? Eta bigarren esaten nuen bezala, nik uste dut hau dena kokatu behar dela, eta Ainoak aipatzen zuen arrazoi guztiarekin, ez? Ramiro Gonzalezen hipokresia ditugu dionik zuzenean, eta uste dut horrela esan behar dela, ez? Nik uste dut momentu honetan, bai aiaran gertatzen ari dena, edo Ainoak aipatu duen bezala, bai Urolan eta bai Sakanan, hitzeiten ari gera desindustrializazio prozesu batetaz, eta ez da zoritxarrez gainera gure herriak izan duen desindustrializazio prozesua. Eta ekonomian, nahiz eta askotan saltzen dizkiguten gauza prozesu natural bezala, prozesuak ez dira naturalak, ez? Hemen egon dira erabaki politikoak, erabaki ekonomikoak, erakarri gaituztena ona, ez? Gatoz egoera batetik, nun politikari guztie, politika ekonomikoaren ardura zutenek, esaten zuten globalizazio ekonomikoa zela. Eta beraz, begionez ere ikusi dugu herri honetan, edo ikusi da herri honetan, adibidez, bertako kapitalarekin, edo bertako diruarekin, plantak irekitzea kanpoan, ez? Hain zuzen ere, merkeago, langileen kostua deitzen den hori, eta ez zaigu gustatzen terminoa, ez, erabiltzea merkeago delako. Bagatoz egoera batetik, nun Partio Sozialistako ministro batek bere garaian esan zuen politika industrial hoberena zela, hain zuzen ere, existitzen etzen politika industriala, ez? Eta orain ere politika industrial baten aukera zitzeiten denean, topatzen gara, nun lobbyek planteatzen duten, adiez hemen EAEren kasurako, armagintza izan barko lukela, ez, gure politika industrialaren zutabe nagusietako bat, ez. Nik uste dut, norabide, ez, edo egiturazko, ez, norabide orokor hoien barruan kokatu behar dela, hain zuzen ere, ez, aiaran gertatzen ari dena, edo oraintxe bertan Maderas de Llodiroekin gertatzen ari dela. Urtetan ez dagoen politika industrialik, urtetan ez dago aposturik esku hartze politikorako ekonomian, eta gure ekonomia, gure lurraldeak, gure personak zaintzaren ikuspuntutik, merkatuaren logika, ez, da gainditu dena neoliberalismoaren horren ondorioz, eta horrek ekartzen gaitu, azkenan neoliberalismoaren eta merkatuaren logika horrek, azkenan enpresak hartzen dutela, beraien etekinen araberako neurriak, zeren aipatuen Galder Barbadok aipatu duen bezala, hemen ez dago egoera bat duen enpresak esaten duen galerak dituela, baizik eta erabaki duela, ekoizpena, hau da, badauka eskaria, enpresa badauka eskaria, badauka zer eskaini, badauka zer ekoiztu, baina erabaki duena da, ekoizpenaren parte handi bat, beste norabaitera eramatea, hain zuzen ere, etekin handiagoak eramateko. Nik uste erabat salagarria dela, enpresaren aldetik, baina berriro diot, nik uste egiturazko arazoari eutxi behar diogula, eta egiturazko arazoan ere ustez da, herri honetan aspaldianik ez daukagula politika ekonomiko seriorik, esku hartze politikorik, eta gaso honetan politika industrialik. Elkarrizketa entzun horretikan entzun dugu baitare Ramiro González Arabako politika orokorraderen eztabaidaren bueltan esan zituenekin. Hor esan du, badituzten mekanismo guztiak baliatuko dituztela, baina hor badugu ere, Guardian Glassen aurrekaria, hitz egin duzue ere, Ramiro Gonzálezek esan dituenez, baina jakineko nuke baitare, hitz egiten denean baliabide hoietaz, mekanismo hoietaz, hauetan nolako hutsuneak ikusten dituzue eta nolako moldakuntzak gauzatu beharko lirateke mekanismo horietan baliogarriak izan daitezen Ainoa? Bai, nik uste dut momentu honetan ere, zaila dela, benetako politika industrial bat aurrera ateratzeko zenbat baliabide behar ditugun esatea, politika industrialikan egiten ez delako. Zuk azkenean, benetan borondatea balego eta benetan plan estrategikoak egingo balira, bide horrek esango luke zenbaterainoko balio beharrak ditugun, ez? Ze baditugu batzuk, badakigu batzuk funtsezkoak direla, behar ditugu, politika hori egiteko ahalmen behar ditugu eskuduntzak, behar ditugu aurrekontuak, behar ditugu hainbat gauza, ez?
Baina gero benetan, enpresei ezetz esateko, eta enpresak hartzen dituzten erabaki batzuei ezetz esateko, eta beste enpresa batzuk erakartzeko, eta benetako politika bat egiteko baliabideak, nik ez dakit zerrendatzen orain arte eskatu ditugunetatik haratago, baina badaude batzuk funtsezkoak direla, baliabide bat da borondate politikoa, eta batzutan diskursoak aldekoak direlago pentsatzen dugu existitzen dela, eta ez dago borondate politikorik halako politika bat egiteko. Behar dena da gauzak zuzentzea, niri ikaragarri iruditu zitzaidan adibidez pleno orokorrean, IAEko pleno orokorrean Gasteizen egin zen diskurtsoa, ez? Aldarrikatzen da, 2 egun lehenago lortu zen argindarraren akordioa, baina ulertuta akordio horrek ez duela irtenbide bat proposatzen. Akordio hori da, beharrezkoa, orain arte egiten den hori, eta orain arte dagoen eredu bat gaurko testuinguru konplikatuan bideragarri egiteko, baina hor ez dago inolako aldaketarik. Orduan, behar dena da, borondate bat, borondate hori aurrera ateratzeko, arauak eta markatzeko behar direna, behar da baliabide ekonomikoak, eta zentzu horretan, berriro ere, atera beharko genduke, Kutxabank pribatizazioa, eta zergatik ez daukagu gure aurrezkiak horrelako herri erronkak diren horietan inbertitzeko hori, baliabiderik behar dena da, azken finean, sektore publiko indartsu. Eta sektore hori edo erabaki horren, edo kontra, edo utzikeriz. Ari dira jokatzen, benaz, behar dena da norabide aldaketa bat. Eta horretarako, hori bultzatuko duen arduradun politiko berriak. Ni bestela zerrendatuko ditugu, baliabide juridikoak, politikoak, ekonomikoak, behar duguna da hori egiteko prest egongo den gobernu bat. Joseba? Bai, nik norabide berean, nik lehen aipatzen nuen ez dagoela politika industrialik eta ez dago benetan berriro diot, eskuhartze politikorako eta eskuhartze publikorako borondaterik. Eta hainoak zioen bezala, horren adibiderik gordinena herri honetan, izan daiteke hain zuzen ere, Kutxabanken egoera ez. Beste egoera batean egongo ginateke, baldin eta olako finantza instituzio publikoa balitz, eta herri honetan behar ditugun inbertsio publikoak eta industrialak egiteko gaitasuna izango bagenu. Edo transizio energetikoa egiteko eta nolabait industrian ere egin beharko diren moldaketei aurre egiteko plana izango bagenu. Nik uste dut bestea dela gaurkoz, bereziki gobernuan dauden, lakoan gobernuan dauden EAJ eta PSren mentalidadea, beraiek pentsatzen dute, eta horrela aipatzen zuten, azkenan enpresen bideragarritasuna dela nolabait mugitu behar gaituena, merkatuaren logika eta etekinaren logika da, epe motzeko logika bat, epe ertain eta luzean pentsatzen ez duena, eta beraz nik uste dut zentzu horretan, epe motzean bilatu beharko dira, maderas de jodioko errealitate horretarako egon daitezken, behinbeineko irten bideak, baina nik uste dut lehen esaten nuen bezala, epe ertain eta luzera nik uste bestelako mekanismoak eta bestelako tresnak eta politikak aldarekatu behar ditugula herri honentzat. 3 minutu goizeko 10 gutxi izan daitezen eta aurrera egin beharra dugu beste aipagai esanguratsu batekin. Koldo Gartziaren mugikorrak Guardia Zibilaren informazio zerbitzuarenak ziren. Santos Zerdanen defentsak iragarri duenez, Koldo auziaren bueltan argitaratu diren audioak, izan daitezke Guardia Zibilaren informazio zerbitzuenak baita ere, ez Koldok eginiko grabaketak, eta esango dugu ere, ez dela, halako zerbait gertatzen den biziko aldia, Euskal Herrian aurrikariak daude eta. Guardia Zibilaren uko departamentuak berretsi zuen audioak Koldo Gartziaren etxean gauzatu zen miaketa dutela jatorri. Abalosen autokidaria izandakoak dispositibo informatiko ezberdinetan gordeak zituen audio guztiak eta hala ere ikerketak aurrera eginala topaketak geroz eta nahasiago ari da bihurtzen. Gartziak erabili zuen grabatzeko sistema konplexua zen eta Guardia Zibilaren informazio zerbitzuetako Ruben agentearen laguntza jaso zuen. Azken hau 2000
2008 urtean, Guardia Zibilaren Gipuzkoako informazio zerbitzuaren parte zen. Gartziari Venezuelara joateko laguntza eskatu izanagatik egin zen ezagun. Oye, fíjate tú que en México ya hay un grupo policial que se llama Guardia Civil. Fíjate dónde llegamos. Ese es mi futuro destino después de Venezuela. Gracias a ti, será. Victor de Aldama enpresariaren bitartez, Bilalbak mugikorrak bidaltzen zizkion Gartziari. Eta trukean, Aldamak Bilalbari 98 milioi euro ordaindu zizkion. Mugikorren banaketa hau ezaguna zen, baina gutxiago aipatu dena da grabaketak burutzeko sistema ala jasotako audio guztiak Guardia Zibilaren ikerketa departamentuak dio, ezinezkoa izango dela material guztiak sumarioan sartzea. Besteak beste, sekretu ofizialen legea argudiatu dute Bilalbaren postua dela eta. Sistemari dagokionez, Santos Zerdanen defentsak berretsi du Guardia Zibilaren grabaketa sistema erabili zela, izan ere audioak interneteko cloud zerbitzari batetik datoz eta ez mugikor batetik. Honek ondorioztatu dezakeena da Koldo Gartziak erabiltzen zituen mugikorrak Guardia Zibilaren kontrolpean zeudela. Bizkartzain ohiak berak Televisión Espainolan esan zuen berak ez zuela ezer grabatu. Yo no grabo nada. Hala justifikatu daitezke Gartziaren auto leporaketak. Guztira 170 mugikor jaso dituzte ikerketan. Victor de Aldamak berak hainbat mugikor erabiltzen zituen hilabetero. Kasuaren audioetako batean Ruben Bilalbaren arduradun batek orain artean grabaketak normaltasunez egin direla onartzen du eta kezka adierazten du aferaren inguruko haserriagatik kasuaz zinpristintzea. Hainbat hedabidek arduradun hau Francisco Javier Vázquez Aznarez gisa identifikatu dute Guardia Zibilaren unitate antiterroristaren koronela. Sánchez Corbiren ostean, eta gehien zekien agentea zela esan zuen iturri anonimo batek El Independiente edabidean, berak eskatu zuen Koldo Gartziari Guardia Zibilaren merituaren saria ematea. Ez dago argi noiztik jasotzen zituen Koldo Gartziak mugikorrak. Jakina dena da kolaboratzaile gisa jasotzen zituela eta Guardia Zibilaren hainbat agenterekin batera K Fontaneria izeneko WhatsApp talde baten parte zela. Gutxinaka bagoaz ari muturrak lotzen, WhatsApp talde bat, merituaren sari emate hori, arduradunen ezberdinak, ez dakit, Joseba, zer iruditzen zaizu funtzionatzeko molde hauek, ez dakit, orain bereziki akaso zentzu hartzen dute Koldoren autoinkulpazio audioek ere? Bai, ni onartu barut ez naizela aditu bat kasuan, eta ez dudala gaia bere osotasunean, behintzat gutxienez bere xehetasunean jarraitu ez. Baina egia da ere, alakoak entzuten eta irakurtzen ditugunan, goitzan irakurtzen, nuenean gaur garak datorrena ere, Euskaldunoi zoritxarrez ez zaigula, arrotz egiten, Nik uste dut gu badakigula aspaldianik Estatu Espainiarean bi estatu daudela, bata komunikabideetan ageri dana normalean, eta nolabait kargu instituzionalak dituena, eta badagoela beste estatu bat, askoz ere sakonagoa, benetan, ustela dena eta hain zuzen ere, instituzioetan izen da bizena dituzten hoien ustelkeriaz ere, profitatzen dena, uste dut badagoela estatu sakon bat, ilegaltasuna, eta era ilegalean funtzionatzea eta aritzea normaltasun osoz, egiten duena, badakigu, munduko herrialde guztietan, nolabait inteligentzia zerbitzuek, ilegalitatea gainditu dutela, marra gainditu dutela askotan, baina uste dut Estatu Espainolaren marra guztiak ere gainditzen dituela norabide horretan, eta sententziak inkluso egon direla, baita ere gure kasuan adibidez, era ilegal batean, investigatuak eta mikrofonoak eta topatu direnean gure goitzetan, bai Gasteizen, bai Baionan, eta bar, baina nik uste dut kasu honetan hori nolabait agerian ustearekin batera, hau da, estatu sakonaren, errealitate hori adieraztearekin batera, nik uste dut berriro ere agerian jarri daitekena, edo bentsat nik esango nuke ezin dena deskartatu honen guztiaren atzean egotea, nire ustez dagoeneko mailaren gainean jarri daiteken hipotesi bat, eta da,
zenbait sektoreetatik, Euskal Herrian, aipatu du, Sánchezen gobernua maila batean aukera leiho bat zela, eta nik uste dut, nolabait koldoren eta estatu sakonaren operazio guztionek izan dezakela ere helburu bat, eta da aukera leiho hori iztearena berriro ere estatu espainolean hain ohikoa den ustelkeriaren ondorioz. Nik horre utziko nuke bintzen aldetik. Goizeko 10 laurden gutxi heltzear daudelarikan, joateko tenore heldu zaizu Joseba, mila esker gurean izateatik. Eskerrik asko zuei. Eta Ainhoa, zuri ere emango dizu hitza. Bai, nik uste, Josebak esan du, zoritxarrez ez zaigu arrotza egiten, eta ikusten ari garena da, txakurrak txakur, bai hemen eta bai estatu mai osoan, ez? Nik uste berriro ere ageri dela, Guardia Zibilaren papera eta misioa zein den 78ko erregimen horretan, eta horretan, esan dugun bezala, marra gorririkan ez daudela, ez? Hemen ez zegoen marra gorririk, baina ez dirudi ere, erregimen hori auzitan jartzen duen edo erregimen horren gainean urrats berriak eman daitezkela pentsatu dezakenaren aurrean, marra gorririk edukiko dituzten, ez? Eta ni zentzu horretan, horrelako ustelkeri kasuak ateratzen direnean, ez? Estatuan burura etortzen zaidan galdera, eta ez dut uste ni izango naizenik bakarra da, zergatik orain. Badakigulako ustelkeria sistemikoa denez, kasi egunero atera dezaketela kasu bat, edo, koiuntura politikoetatik dauden gauzak izan daitezkela, baina sortzen dire beti koiuntura zehatzetan eta eragiten dituzte, desde luego ustelkerian kontrako borroka ez ezik, bestelako ondorio politikoak agertzen diren bakoitzean. Eta zergatikan orain galderaz gain, Zerdanekin ere ateratzen zen eta zergatikan hau. Eta azkenean, tiraka harin mutur horietatik bukatzen duzu Euskal Herriarentzat ezaguna den eztabaida batean, dala aukera lehiorik dagoen gatazka hau konpontzeko, bukatzen duzu guretzat ezagunak diren medioekin eta bar, ez? Batetik, ez dut uste Zerdanek Euskal Herriarekin eduki dezaken edo loturak edo bide horretan egin dezakenak ustelkeria barkatzeko adina denari. Uste dut gauza biak bereiztu behar direla. Baina, eta ustel bat denean, begira, gerta badila, gertatu behar dena. Baina horrek ez du kentzen, segurazki lotura bi gauzena artean, koiuntura politiko bat, aukera batzuk, hori lantzen ari direnak, lotura hori hor dagoenik, eta marra gorririk ez duen misio bat, Guardia Zibilak duenik, eta beraz, 78ko erregimena aldatzea, aukera leiho oso zabalak behar dituela egiteko arrazoiak ditugula. Ez dakit, akaso inteligentzia munduaz ere hitz egiten ausartuko garenik edo, baina esaten dute halako pertsonak, normalean zelataketan edo espioitza lanak egiten ibiltzen direnak, bi motatakoak izaten direla, batzuk kontratua dutenak, eta besteak kontratua ez dutenak, hauek eskupekoen bitartez funtzionatzen dutenak, espia ilegal gisa izenarekin izendatzen dituztenak, ez dakit, Ainhoa, zu sartuko zinake baieztatzera koldo espia ilegal bat izan denikan Guardia Zibilarentzat? Hombre, horrela baieztatzen bada, harrituko ez nagoela esan dezaketez. Azkenean, berriro digu, marra gorrien kontu bada. Ez dakit izena bizenak jartzen paper hori betetzen dutenei, baina paper hori betetzen duenik dagoela eta auskalo zenbat gauza ez legal horiek egongo direla, hori zalantzarik gabe, baina azkenean horrelako, ez dakit sarekada ditu, horrelako operazio baten atzean aktore asko daude eta bat horrelako bat izan behar du. Ordu kasu honetan koldo dela, bai,
Dena dela, ausartu naiteke esatera, ze okertzen banaiz ere, ez dakit zer gertatuko zaidan, orduan, bai, esango nuke baietz. Desde luego horrelakoak egon direla, eta espioitza horren atzean, baita sekretu ofizialen legea aldatu eta informazio gehiago jasoko bagenu ere, sekulan ez gara enteratuko dagoen guztiaz, hori bai, ausartzen ari esatera, okertzeko inongo beldurrik gabe. Goizeko 10 gutxi heltzear daudela ere esan beharra dugu. Azaroaren 26an 40 urte beteko direla Guardia Zibilak Mikel Zabaltza atxilotu, torturatu eta hil zuenetik. Data honen atariko Mikel Zabaltzaren memoria garraiatuko duen ekimen ibiltari aurkeztu dute. Autobus batek lotuko ditu Orbaizeta eta Donostia, Zabaltzaren sorterria eta bizitzen hiria atxilotu eta hil zuten unean. Altzako, Aezkoako eta Bortzirietako herri ekimenek, Debuseko langileek Euskal Herriko torturatuen sareak eta Egiarizor fundazioak Mikel Zabaltza 40 urtekokoan izeneko egitasmoa prestatu dute, oraindik gauza asko jakingabe daudela aldarrikatzeko. Aitortza instituzional horiek ez dute kontakizun osoa azaleratu. Zer gertatu zen zehazki, non, nork, nola, erantzunen bilagoaz. Azaroaren 26tik abenduaren 14 arte Zabaltza desagertu zen egunetik Bidasoa ibaian agerrarazi zuten egunerarte autobus batek Euskal Herriaren parte bat zeharkatuko du, Orbaizeta, Iruña, Bortziriak, Altza eta Donostia lotuz. Zabaltza auziaren nondik norakoak ezagutarazteko hainbat txokotara gerturatuko den autobus ibiltari batean erakusketa bat izango da. Tokian toki hainbat ekintza antolatuko dira abenduaren 14an Donostian ekitaldi nagusi bat egingo dutelarik. Bere lankideek egindako protesta ikonikoa izan zen. Hemen ez dago gidaria non dago, zioen Donostiako udaletxeraino eraman zuten autobusetik zintzilikatutako pankartak. 40 urteren ondotik, ekintza hura berreskuratuko dugu. Memoriaren aritik tiraka, gogoratu dute Zabaltza Donostiako autobus publikoetako gidaria zela 1985ean Guardia Zibilak atxiki, torturatu eta hil zuenean. Ekimen honetaz gehiago jakiteko ere gurekin daukagu Loitzune Amatria, Mikel Zabaltzaren iloba, egunon? Kaixo, egunon. Jakin dugu, ekimen berezia ere, martxan jarri duzuela, 40. urteurren honetarako autobus ibiltaria. Nolakoa izango da ekimen hau? Nola deskribatuko zenuke? Bueno, alde batetik esanen nuke, edo espero dut behintzat izatea baliagarria, ezarri dizkiogun helburuak lortzeko, ez? Adierazi duzue orain kronikatxo horretan zeintzuk diren helburuak guk nahi dugu egia, justizia eta erreparaziorako bidean urratsak ematen jarraitu eta, bide horretan ekarpen bat izan nahi du autobusaren dinamika honek, eta bestalde batetik ere herri memoria, nolabait herri memoria horren garrantzia aitortu ere egin nahi dugu, belaunaldi berrien gana ere luzatuz memoria horren beharra, ez? Eta memoria diogunean egia, justizia eta erreparaziorako bide horretan ari gara, historia osoaz izan ere, kasu honetan, izan dira errekonozimenduak, izan da aitortza instituzional garrantzitsu bat, baina oraindik badira, ezagutzen ez diren, xehetasun asko, eta uste dugu horiek ezagutzea garrantzitsua dela memoria oso hori eraiki ahal izateko. Horre, aipatu duzu, transmisioa bera, ez dakit, jakin nahi dugu, hau zuen kezketako bat den eta bereziki ikusita uda honetan ere propioki zer gertatu den Txiki eta Otaegiren kasuarekin, ez dakit, estatuaren biktimen memoria bera zalantzagarri bilakatzeko testu inguru batean bizigera horren arriskua identifikatzen duzue? Nik pertsonalki izango nuke bai, ez, nabari dela aipatu duzun bezala uda honetan eta aste honetan ere bizitzen ari garen guztia kontuan izan da, bai esanen nuke eta aitortu behar dugu ere bai Mikel Zabaltzaren auziak baduela babes zabal bat, babes sozial eta politiko zabal bat jaso du azken hamarkadetan bereziki, eta hori ere ezin dugu ukatu, eta horren erakusle ere bada zenbat eragile bilduaren dinamika honen bueltan, eta momentuz
ari gara hainbat instituziorekin ere harremanetan, oraindik ezin dugu gehiegi aurreratu eta izanen da aukera horretarako, baina jaso dugun feedbacka edo positiboa da, eta hori ere aitortzekoa da. Aipatu duzu, badaudela ere xehetasun asko ezagutu beharrekoak, Zabaltza familiaren aldarrikapen handietako bat ere beti izan da, torturapean hil zutela aitortzea, Mikel Zabaltza, zentzu honetan, zuek senide bezala zer nolako beharrak dauzkazue? Bai, beti aipatu izan da, estatuaren indarkeriaren biktimen kasuetan egia, justizia eta erreparazioa, hiru hitz horiek dira gehien errepikatu ditugunak, erreparaziorako bide horretan aitortza instituzionalak urrats garrantzitsuak izan dira, baina iritsi gara atzetik hasi dugu bidea nolabait esateko, falta zaizkigu egia eta falta zaigu justizia, eta horiek dira gaur egun eta urte hauetan guztietan, baina orain ere bai ditugun aldarrikapen nagusiak izan ere kasu honetan, eta nire amonak esaten zuen 1985ean ere horma baten kontra egiten zutela, justizia bilatzeko orduan badagoela horma bat, impunitatearena dena, eta horren kontrari gara etengabe kolpeka pitzatuko dugula, espero dugu, noski. Estatu indarkeriaren kasu askotan, hor ikertzeko saiakerak ere egoten direnean, ikertzaileek askotan ateak itxita topatzen dituzte artxibategietara joateko garaian, edota argudiatzen da sekretu ofizialen legea ere. Ez dakit, zuen kasuan bada hori indikan zer ikertu demagun Guardia Zibilaren artxibategietan eta hortikan kasuarekiko ondorio berriak eskuratzeko aukera dagoenaren esperantza baduzu? Esperantza beti badagoz, bestela ez gineak olako gauzak antolatzen ariko, baina egia da orain arte egon diren saiakera guztietan ez dela aukerarik izan horietan zerbait dagoen edo ez jakiteko. Bide judizialari dagokionez, kasu hau ez da instrukzioko lehen fasetik pasa, bi aldiz izan da saiakera epaiketa bat gertatzeko, ez da inoiz halakorik izan, eta ez dakigu sailkatutako dokumentazioan adibidez kasu argitu dezaken zerbait egon daiteken edo ez, baina dena den ziur gaude segurtasun indarren gehiegikeriekin lotutako informazioa egon badagoela, sailkatutako dokumentazio horretan, eta informazio horrek zuzenean edo zeharka kasu honetan edo beste kasu batean edo lagundu dezakeela argitzen zer gertatu den herri honetan eta zer egin duten herri honetan. Lasa eta Zabalaren epaiketaren kasuan gertatu zen, lekukotza batek deklaratu zuen 85ean Mikel Zabaltza hil egin zutela torturaren bitartez, horrek aukera eman zuen bigarren saiakera hori egiteko epaiketa gertatu zedin, azkenean horma horren kontrako zuten berriro, baina tira, badakigu zerbait egongo dela eta horrek lagundu dezakela kasu honetan edo beste batzuetan aurrera egiten. Adi izango gera, 40. urte hurren honen bueltan sortuko den autobusi ibiltari horri eta baita ere ekitaldi nagusiari. Loizune Amatria, mila esker goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Bainoa, aipamen txiki bat eskatuko dizut, eta propioki akaso nabarmendu daitekena lerroburu nagusienetako bat, agian nabarmenduko nuken behintzat ere esan duela Loizune Amatriak. Atzetik hasi dugu bidea, egia eta justizia falta zaigu. Hori da, nik uste dute, aitortza batzuk eman direla, baina batetik behartuak izan dira. Herri honek ez dituelako ezaztu eta herri mobilizatzen jarraitzen duelako, hauskorrak dira, atzera buelta eduki dezake, baina eske gainera oraindik motzak dira, oraindik asko egiten zaigu ikusteko. Eta nik hemen nabarmenduko nukena da, ze garrantzitsuak diren ikurrak edukitzea, Zabaltza zerbait bada da,
guztion begietara tortura kasu baten ikurra, eta hainbat ezaugarri eta ematen direlako oso babes zabal sozial eta politikoa jaso duena, eta ikurrak eduki behar dira, berak aipatu dituen bezala, Larrasekinaren ikurra latz eta zabala diren bezala, edo frankismoaren kontrako borrokan herri honek egindakoaren ikurra txiki eta gotageri diren bezala. Orduan, ikurrik gabe nahi gaituztela jakin dakigunean ze garrantzitsua den ikur horiek hor jarraitzea, hor indartzea, eta nik uste dut Zabaltzaren kasuak aukera ematen duela bingo Zintxaurrondon gertatutakoaren inguruko egiari ateak irekitzeko, eta horren atzetik etorriko dire beraz, horrelako jartzuna ez daukaten kasu guztien egi hori, justizia hori eta aitortza hori. Guzti hauekin gelditzen gera. Mila esker, gurean izategatik, Ainhoa Etxaide. Mila esker zuei. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, giza eskubideen behatokiak kereila aurkeztu du Asturiagako segadatik duela 51 urte Roque Mendez eta Jose Luis Mondragon hil zituzten sarekadagatik, segadagatik, hain zuzen Hondarribiko Asturiaga hondartzan. Itxaso Leon, egunon. Egunon, Pelle, egunon entzuleok, heriotzaien inguruan argi egin zuen EHUk eta Arantzadik duela gutxi egindako txosten batek, joan den urteko 50. urte hurrena akulu izan zen zentzu horretan, denbora luzean ia aztuta egon den kasu batentzat. Gogoan du giza eskubideen behatokiak, Mendez eta Mondragon Donibane Loizunetik iristen zirela mugaren bestaldera txalupa batean, eta Asturiagara iristean hil arte tirokatu zituztela. 10 urte geroago, praktika hori Pasaiako badian errepikatuko zen 4 biktimarekin. Mendez eta Mondragonekin batera Jose Luis Arrondo kokoliso zijoan eta infiltratu zen lehenetarikoa, esan gabe doa onik atera zela tiroketatik, kereila hilketaren egile izan ziren polizien eta guardia zibilen aurka zuzentzen da, baina polizia konfidentzial horren nortasuna eta kokapena ikertzeko ere eskatzen du, iturri batzuek esan arren gertakarien ostean trafiko istripuan hil zela. Giza eskubideen behatokiak gaineratu du Espainiako gobernuak biktima gisa aitortu duela Roque Mendez Bilada 2022ko Memoria Demokratikoaren legearen esparruan, lehenago Lakuako gobernuak ere egina zuen bezala, eta Jose Luis Mondragonen familiak ere hala eskatu diola Euskal Erakundeari. Eta Iberdrolak 58.000 milioi euroraino bizkortuko ditu inbertsio gordinak 2025-2028 aldian. Hau da, 2021-2024 aldian, baino 130 gehiago saren negozio arautuen aldeko apustu estrategikoa sendotzeko, eta fokua Erresuma Batuan eta Ameriketako Estatu Batuetan jarrita. Taldearen inbertsioa aleginaren bieren bereganatuko dituzte herrialdeok. Sareak hazkunde eragile gisa dituen estrategia horrekin 2028an 18.000 milioi euroko mozkin operatibo gordina lortzea aurre ikusten du konpainiak. Gainera, helburua da mozkin horren 175 2028rako prezio energetikoen mende ez egotea. Halaber, 7.600 milioi euroko irabazi garbi doitua lortu nahi du 2028rako, hau da 2024an lortutako zifra errekorra, baino 2.000 milioi euro gehiago. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Esan beharra dago nahiko lasai ditugula errepideak uneotan, konpondu baitira arazoak sortzen ari ziren hainbat puntu gatazkatsu, tartean Barakaldon izandako istripu bat, trafiko zuzendaritzak esan berri du amaitu dela istripuak eta autopilaketak ere arintzen ari direla bertan, beraz eguraldiaren informazioa entzungo dugu Iker Ibarluzearekin. Erabat egonkortu ezinek ibiliko da eguraldia asteazken honetan ere. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina goizean zehar hodeigune ilunauak agertuko dira Kantauriar isurialdean, eta bertan tarteka euri-zaparadaren bat edo beste izango dugu. Ez askorik ezala ere, eguerdi alderako gainera atertu egingo du eta ostartetxo batzuk zabalduko dira. Aldiz ego isurialdean hodeiak eta ostarteak eta eguraldia atsegina nagusituko dira goizean goizetik.
Arratsaldeko lehen orduak lurralde osoan nahiko politak izango dira, ostarte politekin, bereziki hego isurian, azken orduetan hori bai berriro ere hodeiak ugarituko dira Kantauriar isurialdean, eta ez da baztertu behar bertan euri pixka bat egitea ere. Haizeak goizan aldekorantzean joko du, hego ukitu batekin kostaldean, arratsaldean lurralde osoan ipar-mendebaldekoa nagusituko da eta bolada zakarrak utziko ditu lurraldearen hegoaldean. Temperatura minimoak behera egingo dute eta goiza hotza izango da, minimoak 3 eta 11 gradu bitartean errenituko dira, maximoak antzeko kokatuko dira edo litekeena da hego isurialdean zertxoa elgora egitea ere. Kantauriar isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean errenituko dira maximoak eta hego isurian 15 eta 20 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Kantauriar isurialdean barnealdean emango dira, altuenak aldiz herriberan. Guzti hauekin gelditzen era, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko bihar arte. Eta gure partetik joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon. Egunon dizuela bai. Bueno, gaurko honetan nolako zinema kontuak aipatu behar dizkiguzue. Bueno, gauza pila bat dauzkago gaur. Iker Ganuza ekoizlea etorriko da eta Nosotros pelikulaz hitz egingo digu. Ondoren Aritz dendategi etorriko da eta Sebastian Esariaz hitz egingo digu. Zer gehiago daukagu Koldo Almandoz dator eta Zeru hauak telesaiaz hitz egingo digu. Bai, Popelen inguruan erariko gara, Oier plazarekin. Eta Pablo Zurutuzak jolas bat prestatu digula esan du. Jolasa edo azterketa, ez dakit oraindik bietako zein den, baina bai, ez dakit. Ea ze giro hartzen duen gaurko saioaren amaiera horrek, niri bildur pixka bat ematen dit. Hoxe guztia horrengo 2 orduetan kontatzeko daukagu, no? Baz dizuet minuturik kenduko, bestela kaso justu helduko zarete lehiaketa horretara eta adiago nahi dugu. Eskerrik asko, Goiuri eta Inigo. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.